Egun on denori, ongi etorri bertaratutako guztioi, eta eskerrik asko Merkalanen, hau da, Lanbideren enplegu eta formakuntza azokaren 3. edizioaren inaugurazioa. Interneten bidez jarraitzen ari zaizkigunak ere agurtzen ditut. Buenos días a todos y a todas. Egun on eta mil esker Merkalanen inaugurazioan gurekin egoteagatik, Lanbideren enplegu eta formakuntza azokan bere 3. edizioa. Inaugurazio ofiziala da, ze dakizuen bezala Merkalan irekita dago duela astebetez interneten. Eta harrerak gainditzen ari da, espero genituen espektatibak. Zazpi enpresek hartu dute parte eta guztira 516 lanpostu eskaini dizkiete plataforma virtualean izena eman duten 5.600 pertsonei. Les vamos a ir actualizando estos datos a lo largo. Datu hauek eguneratuko ditugu inaugurazioan zehar. Eta azokan sartuko gara virtualki, ezak aukera izan duzuen, ni pixka sartzen ibili naiz lau pabiliotan, Lanbidek duena eta hezkuntza zentroek dituztenak, eta baita ere enpresek eskaintzen dituztenak. Eta eskaintzak eraskotakoak dira, egia esan. Adibidez, merkatalgune bateko arduradun nagusia, ingenierientzako ere 2 plaza, muntatzailentzat, zerbitzarientzat, kamareroentzat. Begibistan dago lan merkatuak pilpilean dagoela, gaur egun ez dagokin niri adjetibo gehiago jartzea. Horretarako dugu foro hau, non azoka digitalarekin batera gogota egingo dugu aldaketa guztien inguruan. Enplegua berreskuratzeko jardun intensibo batean gaude, COVID-aren ondoren inork aurre ikusiko ez zuena, errekuperazio ekonomikoa gainditzen duena. Euskadin, gizarte seguntzaren afilazioan, aurrera egin genuen, 986.000 langile kotizatzen. Gero erreformatugu 3 hilabete darama indarrean eta bere efektuak erakusten ditu. Espero direnak eta ustekabekoak ere bai, eta hau epe ertainera da. Europak markatzen digu bidea hezkuntza berde eta erresilientzia betetako batera. Eta horrek eragina izango du enpleguan. Ekonomiaren susperraldiaren termometro bat da, baina aldi berean oraindik dirauten ziurgabetasunaren isla ere bada. Gai horiei guztiei buruz hitz egingo dugu jardunaldi honetan, Merkalan aldi berean interneten egiten den bitartean. Pero antes de entrar en materia, para darles la bienvenida. Baina ongi etorria eman aurretik, kontatzeko ze arlotan eragiten duen Eusko Jaurlaritzaren eginkizunak, hemen dugu gurekin Idoia Mendia Eusko Jaurlaritzako 2. lehendakariordea eta lan eta enplegu sailburu ordea, zoritxarrez ezin du hemen aurrez aurre egon gurekin, baina pandemian ikasi dugu teknologiaz baliatzen eta pantailaz baliatzen komunikazioa sustatzeko. Dagoen, uste dut baietz, Mendia anderea nahi duzuenean arreta zentzungo zaitugu. Egunon, ongi etorri Merkalan espazio ireki eta konektatu honetara. Aukerak eskaintzen dituzten enpresetara eta horien bila dabiltzan pertsonetara konektatuta. Bizi ditugun transizio ekonomiko handiei lotuta, konektatuta fizikoki zaudetenekin eta sare sozialetatik jarraitzen gaituztenekin. Mundua aldatzen da, Lanbide aldatzen da eta Merkalan aldatzen da. Enplegu zerbitzuek beren bulegoetatik irten egin behar dute. Pertsonengana eta enpresengana hurbildu. Hori da legealdi honetan egin dugun apustua eta horregaitik ari gara Lanbideri buelta ematen. Eraldaketa digitaleko prozesu oso bizi batean bidez, une bakoitzean oztopo bakoitza detektatu ahal izango dugu azkar konpontzeko. Antolaketan eta egituran aldaketak, proiektu berritzaileekin, zerbitzu berriak irekiz eta enpleguaren azoka aldaketa horietara egokitzen da. Horregaitik da virtuala orain. Pero no vamos a renunciar nunca a la presencia. Baina aurrez aurrekoari ere ez diogu utziko. Ze iraultza handiak ere gizarte hobe batera eman gaituztelako. Eta haustura berriak ez ditugu
behar, arrakala digitala ere ez dugu behar, beraz Euskal Enplegu Zerbitzuak bermatu behar du, prestakuntza, orientazioa eta enpresen konexioa lan egiten duten pertsonekin. Merkalan eraldatu eginda azoka virtual batean. Aurrez aurrekoari utzi gabe, pandemiak horretara behartu gintuen, ze Lanbidek testu inguru horretan egunero eskaini baitzituen bere zerbitzuak Euskal Herritarrei. Eta konturatu ginen konektatzeko aukera berria genituela, lehen konektatzen ez ginenekin konektatzeko. Hori da Lanbidek duen erronka berria, zerbitzu publiko benetakoa izan nahi du, konfiantzazkoa, eta enpresak horretara jo behar dute. Eta baita ere langileek Lanbidera jo behar dute enpresekin kontaktatzeko. Eta horretarako eraldaketa errotiko bat egin dugu egituretatik, proiektuetatik eta bulegoetatik. Erabaki dugu administrazio kontseiluarekin batera prozesuak erraztera eta kalera ateratzera eta saretara ateratzera gure baliabideek eskaintzen duten potentzial handia eta baita ere Lanbideko profesionalen lana. Gaur posible da zerbitzu hori bilatzea, baita ere gure mugikorretik ere, 53 bulegoarekin batera, ez dugu utziko beste bulegoetan gertatzen denari erreparatzen. Gaur egun prozesu digitaletan gaude eta horrela aurkituko dugu ze momentutan dagoen tramitazio arazo bat berehala konpontzeko. Gaur interoparagarritasuna ere egiten dugu administrazio guztietan, zerbitzu guztiak arintzeko eta enpresen eta pertsonen zerbitzura egoteko. Ere bar sinestuta gaude eta gainera behartuta gaude horretara, ezin dugu iraultza ekonomiko bati buruz hitz egin eta ez egokitu zerbitzu publikoak eraldaketa horretara. Baina batez ere ez da nahikoa bulego onenak izatea, konfiantza behar dugu kontratatzen dutenen aldetik horregatik, enpresa unitate bat jaurti dugu, enplegua sortzen duten hoiek aurkitzeko, beren beharrak antzemateko eta kartara egindako prestakuntza eskaintzeko. Horrela batzuk eta besteak konektatzeko. Eta ez da nahikoa laguntza hildoak ere bultzatzea gaztentzat. Ekosistema bat sortzen ari gara, non gazte horiek oso erraz moldatzen diren, enpresekin elkar ekiteko eta aukeretara ere iristeko. Eta horrela talentua erakarri ahal izateko. Ez da nahikoa ere genero perspektiboa sartzearik. Norrekin ez dago dugu nahikoa. Guk ekintza zehatzak sortzen ditugu emakumeentzat. Emakumeak orain arte maskulinizatuta zauden enpleguetan sartzeko hobeto ordainduta baita daude. Morrokotu da izena jarri diogu. Ez da nahikoa ere lerro espezifiko bat sortzea 55 urtetik gorakoentzat. Bide argiak eskaini berzaizkie bere kualifikazioarentzat eta hainbat sektoretan lana aurkitzeko auzolan eta aukera berri programak horretarako ere gure lan egiteko eredua aldatzen ari gara, nahi dugu inplikatzen den jendearekin lan egin beste batzuk orientatu ahal izateko. Eta hori ere beti orain arte iristen ez ginen hoietara iristeko. Eta esparru hoietan irikitzen da Merkalaneko edizio berri hau Lanbide kalera atera dugu. Lanbide gure telefonoetara atera dugu, web horrira atera dugu, aurrez aurreko harremana mantentzen dugun bitartean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Entramos ya en materia. Orain harira. Orain ikusiko dugu, aztertuko dugu ze enplegu data horren Europako batzordeko jakinarazpena irakurriko dizue, ze ondorengo eztabaidan zentzu osoa du. Adostasun osoa dago ikusteko ze lehentasunak dauden hazkunde ekonomikorako Europan. Horrek dakar transizio ekologikoa eta digitala, eta baita ere resilientzia ekonomikoa eta soziala hobetzekoa gure batasunean eta asalduren aurrean preste egoteko. Gure ekonomiaren eraldaketa funtsezkoa da aurrera bidea eta ongizatea babesteko Europar batasuneko herritarrentzat. Batez ere ziurgabetasun une honetan eta mundu mailako erronka aurrean. Egin behar dion eraldaketa hirukoitza, hau da digital teknologikoa, ekologikoa eta soziosanitarioa izango dugu aztergai. Horretarako, Olga Martín, Lucía Velasco, Rafa Bengoa eta Jaime López Cosío dauzkagu eztabaida mailan. Mesedez, igo zaitezte eszenatokira.
en el segundo. Ahí. Olga, tú aquí. Rafa, en el tercero. Ahí. Hola, Jaime. En el último. Bueno, por orden de intervención les hemos colocado. Vamos a empezar hablando de las transformaciones por la que ahora mismo está en boca de todos, yo creo, debido primero a la invasión rusa de Ucrania y más recientemente de la crisis diplomática con Argelia. Las dos han puesto en evidencia nuestra dependencia energética del exterior y de los combustibles fósiles. Pero coyunturas aparte, ya estábamos en Euskadi oficialmente en emergencia climática. Así que vamos a hablar de la transición ecológica, que parece más necesaria que nunca, y de ella nos va a hablar Olga Martín, directora general de Aclima. ¿Qué tal, Olga? Buenos días. Le presento, Olga es licenciada en Ciencias Químicas y Executive MBA, experta en gestión ambiental. Cuenta con amplia experiencia en puestos de dirección en industria y ha ejercido labores de representación sectorial en Europa. Es directora general de Aclima desde 2019. Es la encargada de liderar el despliegue del plan estratégico vigente del clúster alineado con el Green Deal europeo y la Agenda 2030. Aclima Euskadiko ingurumen sektoreko klusterra da, duela 26 urte sortu zen, eta 116 bazkide ditu. Horietatik, 86 enpresak 6 balio katetan lan egiten dutenak, hau da, hondakinak, uraren ziklo integrala, lurzoru kutsatuak, airea, ekosistemak eta ekodiseinua. Hemos contado Oroar kontatu dugu zertan datza Aklimak, baina nahi dugu Olgak hitz egin dezan transizioaren inguruan, eta zer egiten ari zareten Akliman kluster horretatik. Bueno, La transición transizio ekologikoak lanean ari garen ontzat ingurumen arloan, iraultza handia da. Hau da, 2015ean, 2020-2030 agenda sortu zen, eta hor hitz egiten zen, lehen ere hitz egiten zen, baina 17 helburuak ezarri ziren, eta gehienak ingurumenarekin lotutak, baina 2019an Europako Green Deala sortu zen, eta hori iraultza handia izan zen. Batean, Europako politika batzuk genituen, eredu ekonomikoa eta Europaren garapena sustatzen zutenak. Ingurumena aldaketa palanka gisa sartu zen eredu ekonomikoan, eta gainera 60 gradutan. Ze denetatik arduratzen hasi ginen, eraginkorragoak izan gintezen biodibertsitatea, besteak beste, industria bat non ekonomia zirkularrak funtsezkoa izan behar duen. Baita ere, lantzen hasi ginen eredu ekonomiko bat lineala izatetik zirkularra izatera pasatzeko. Eta gainera hor funts asko iritsi zitzaizkigun, beraz aukera esparru bikain baten aurrean aurkitu ginen. Pandemiak gainera, COVID-aren pandemiak bultzatu egin zuen, ze konturatu ginen, handen pandemia arazoak ere lotuta egon zitezkeela ingurumenaren zaintzarik ezarekin. Eta Next Generation funtsei esker, Espainia bezalako herrialde baten, 70.000 milioiko funtsoiek ingurumen proiektu positibotara joan behar zuten. Eta gero ere transizio justuaren mekanismoa genuen. €1 bilioi izango genituen, Europak berrikuntzan eta ingurumenean inbertitu beharrekoak. Hau da, berrikuntza programetan eta beste askotan ere. Sekula etzen horrelako funts publikoaren bultzada ikusi ingurumen arloan. Eta zentzu horretan zer dugu? Aukerak ditugu, 60 gradutan ekonomia zirkularrean, transizio ekologikoa bultzatzeko sektore ekonomiko guztietan, jarduera hoietan guztietan aurrera egiteko. Hau da, ze arazo ditugun, nola aurre egin diezaiek egun tokiko merkatu autosufizienteei bigarren mailako lehengaiak egon daitezen hobetu ahal izateko eta beste material batzuk izateko gure ingurunean. Eta horretarako beraz aldaketa klimatikoaren moldatzea ere ze sargori, ze beroaldi izan ditugun azken egunetan ez amaten normala. Eta hor ere
lan egin behar dugu. Beraz, arlo asko daude, non talentua beharko dugun, espezializazioa, ezagutza, esperientzia. Egia da, Euskadin, ingurume sektore oso indartsua dugula, komentatu dugu lehen ere bai. Transizio ekologikoa hor barrenatuta gaude, bueno, esate baterako gogoratzen bagara zertzen, hau, duela 25-30 urte, adimatuko enok, bueno, hau adibidez duela 25 urte, ontziola bat zen. Transizio ekologiko hori, 80ko hamarkadaren amaieran egintzen, eta jarrera oso ausarta egon zen erakunde publikoen aldetik ingurumen gaiak bultzatzeko eta ingurumen arloko legeria egiteko. Profesional talde bat sortu zen, esperientzia zutenak, eta orain profesional horiek prest daude informazio eta ezagutza hori beste botere ekonomiko batzuetara eramateko. Beraz uste dut orain aukera paregabea dugula, ingurumenaren zaleok pres gaude eta alde gaude transizio ekologiko hori egiteko, egin beharra dugu eta planeta dagoen bezala. Bai, ez dugu beste aukerarik egia da. Zalantzari baldin genuen, joan den asteko beroaldiek eta sargoriek gogorarazi digute. Hitz egingo dugu bai zuk aipatutako gai horien inguruan, aukeraren inguruan, eta horretarako talentua beharko dugu espezializazioa, esperientzia, pentsatzen dut gonbidatu guztiek horri buruz hitz egingo dutela. Orain goazen bigarren transiziora. Hau da, transizio horrek eragin handia izango baitu eta gainera zeharka denon gain. Mundu mailako fororen dionez, 2025ean milioika enplegu automatizatu egingo dira munduan. Eta eraldatu egingo dira guk langilok egiten ditugun lan asko teknologia sartuko delako bete-betean, jadanik badago, baina gertatuko da. Atzo irakurtzen ari nintzen, badaudela app batzuk eleberriak idazten dituztenak. Eta esan nuen, hori ere egiten dute teknologiak, eta sartu egingo dira hainbat enplegutan esan dudan bezala. Orain, aipu bat, la merkatuak transizio digitala ezagutuko du eta pertsonazko alde batera geldituko dira teknologien ondorioz. Horretarako formakuntza digitala behar dugu, baina kontingentzia planak ere behar ditugu eta babes sozialerako sistemak lan harremanetan. Lucia Belasko, teknologia eta gizarte arlotan arduraduna. Bera obsesionatuta dago Lucia Belasko teknologiak duen inpaktuan sektore publikotik pasatu da, pribatutik, hirugarren sektoretik eta orain bere lehen urratsak eman ditu. Europako batzordeko aholkulari independentea da. Eta OCDEn ere lan egiten du. Liburu bat idatzi du, te va a sustituir un algoritmo? Lucia, egunon, ordezkatu egon gaitu algoritmo batek? Bueno, horretarako liburua irakurri behar da, noski. Nik uste dut garrantzitsua dela, aitortzea, zuk esaten duzun bezala, digitalizazioak meta jarduera bada, meta gertakari bada, hau da, eragina duena guztian, eta gainera aukera ugari eskentzen ditunak. Baina aukera guztien atzean badago jende asko, hor dagoena. Eta pandemian ikusi dugu gure bizitza osoan bezala, gure bizitza digitalizatu eginda, eta berbada hori zen genuen aukera bakarra gainerakoekin harremanak izateko eta bizitzeko. Beraz, garrantzitsua da ulertzea, esaten zenuenaren harira, eraldaketa hori, eraldaketa digitala deitzen duguna, baina transizioa ere dena, ze transizio eraldaketa horrek transizio bat ere behar du. Eta eraginatu batez ere enpleguan. Eta horrek batzuetan uzkurtu egiten gaitu, ze ematen du, esaten baldin bat duzu digitalizazioak enpleguak suntsituko duela eta aldatuko egingo dituela gainera batzuk desagertzeraino eta beste berri batzuk sortzeraino, batzuetan esaten duzu, bueno, teknologiaren aurka zaude ez, nik jendeari esan nahi diot zer gertatuko den, denak prest egon gaitezen. Hau da, globalizazioarekin inpaktu oso handia egontzet. A ver, el micrófono de Lucía.
Mikrofonarekin zerbait gertatu, da bai, algoritmoek saboteatzen gaituzte, bai. Bai, bestela eskuko mikrofonoa izango dugu. Bueno, uste dut globalizazioak adibide bat ekarri zigula ikusteko deslokalizazio bat zer izan daiteke edo industria eraldaketa bat zer izan daiteke pertsonengan oinarrituta ez baldin badago sufrimendu asko ekarri baizuen. Oso ondo dakizu ez gertatu zen. Estatu Batuetan asko aztertu da ze gertatu zen. Bi aldaketa gertatu bai ziren globalizazio alde batetik eta digitalizazioa eta fabriken automatizazioa bestetik. Eta horrek eraman zituen pertsonak etxipen handi batera. Badago liburu oso interesgarri bat, etxipenak sortutako heriotzen inguruan, ze ingurune bateko langilei kendu egiten badiezu lan egiteko aukera, ikaragarri aldatzen duzu beren bizitzak eta ez dute traslazio berehalako bat beste lanpostu batera, ze azken batean desagerrazi egiten dituzu lanbide batzuk, beraz. Uste dut hau balio digula jakiteko zer ez den egin behar. Hau da, gogoratu egin behar duzi inpaktua duen pertsonengan digitalizatzen dugunean, automatizatzen dugunean eta erabakiak hartzen ditugunean enpresa mailan. Ze hau ez da zerutik erortzen, hau ez da aldaketa klimatikoaren, aldaketa klimatikoa guk eragiten dugu, baina ezin dugu horren gainean jardun zuzenean. Digitalizazioan bai, eragin dezakegu, eta nik uste dut hor oso kontziente izan behar dugula. Horregatik obsesionatuta nago teknologiak duen inpaktu sozialean, ze zuzenean eragiten du pertsonengan. Eta mundu mailako foroari buruz hitz egin duzu uste dut OCDek duela 2 urte Euskadiri buruzko azterketa bat egin zuen, eta esan zuen enpleguen 20% automatizazio gai direla. Beraz, hau da abiapuntua, funtsezko abiapuntua, abian jar daitezen politika hauek guztiak beharrezkoak dienak aktibatzen, pertsonak eta eraldaketa hori biziko duten pertsonak sufritu ez dezaten, ze aukera bat dugu lehen aldiz historian sufrimendua saiesteko jendeari. Eta erakundeetatik eta gizartetik hori egin behar dugu hori da gure obligazioa. Bueno, gero zehaztuko dugu ze profil beharko diren, nola prestatu behar dugun. Horri buruz hitz egingo dugu lan enplegu batean, azoko baten gaudelako, Rafael Bengoa, egunon, osasun arloko kazetariek asko hitz egiten dugu azken aldian osasunaren etorkizunaz. Aldaketa edo transizio handia jasaten ari baita. Ez dugu erabat gainditu pandemia eta COVID-a emozionalki asalatu gaituenak maila emozionalean eta mundu guztiaren gobernantzan ere bai. Eta pendiente zeuden erreforma batzuekin harrapatu gintun, osasun sistemak eta Rafak dio orain etorriko baliz berdin harrapatuko gintuela, ze gutxi egin dugu. Eta gero gainera ez dakigu aurrea hartzen, eta orain da unea gure osasun sistema indartzeko krisi berriak etortzen direnean. Enpleguari buruz hitz egiten dugunan, gero hitz egingo dugu sakonago, uste dut hau izan dela pandemian gehien kontratatu duen sektoreak, osasunarenak, baina potentzial ikaragarri handia du. Rafak Bengoak eraldaketa soziosanitariora hurbilduko gaitu. Osasun sistemak gidatu ditu, OMS erakundean, osasun eta konsumo sailburua izan da, Ulsterreko Unibertsitatean honoris causa doktore egin zuten, eta Harvardeko fellow ere bada, Healtheko burua da une honetan. Entzun egingo dugu zertara doan osasun sistema eta ze transizio daukagun egin beharra. Ingurumena, digitalizazioa ezinbestean hirugarren alderdi bat ere bai entzun nahi ez duzuen zerbait, baina jakin ezazue pandemia gehiago etorriko direla. Torrela esnatu egingo gara. Egia da bitarteko askoz gehiago beharko ditugula, orain artekoak baino. Zergatik
gehien bat azken 50 urtean, 325 birusek baino gehiago egin dute animalietatik pertsonetara. Hoietanak ez dira pandemia bihurtu, baina hoietako 5 bat bai. Beraz, aurrerantzean, jauzi horiek egitea ekidin beharko genuke. Baina hori ezin dugu aurre ikusi. Ez dakigu birusak zer egingo du, birusak berak ez daki, ez, jauzi hori egingo duenik, gizakion mundura jauzi egingo duenik, beraz, beste guztia prestatu beharra daukagu, ingurumena prestatu behar dugu, horregatik ari baitira pasatzen basoetatik hirietara eta gizakietara, ahalik eta digitalizazio gehien lortu behar dugu eta gero azpiegiturak prestatu behar ditugu, osasunari dagozkionak eta gizarte zerbitzuetakoak. Berriz ere, orain arte gertatu dena, gerta ez dadin. Izan ere, hor, gertatu dira heriotzen 75 eta hori erabat deskonektatuta zegoen gizarte zerbitzua, erabat deskonektatuta zegoen osasun gintzatik eta hartzen diren erabakietatik. Horregatik drama behar baino handiagoa izan da, trauma behar baino handiagoa izan da. Horregatik pentsatu behar dugu, ez dela birusa bere horretan izan jendea hil duena, baizik eta, bueno, deskoordinazio hor, deskonexio horretatik sortu direla heriotza horiek. Beraz, epe ertainean plan bat behar dugu, osasun sisteman, baina orain, epe laburreko bat ere behar dugu, ze asko kontratatu da, baina jende asko bidali da baita ere. Zergatik erabaki delako, bueno, beste leku batera mugitu behar dugula. Orrialde hori pasatu behar dugula, eta funtsak, diruak beste zerbaitetara bideratuko direla. Eta jarraitu beharrean esaten, azpige egitura behar ditugula, lehen arretan, ospitaletan, osasun publikoan eta bar. Zertarako, lehen egiten genuen horrekin jarraitzeko, kronifikazioarekin, gizarte zartuarekin, ez hori bakarrik, gehiago egin behar dugu, datorrenari aurre egin behar dugu, eta horregatik epe laburreko plan bat beharrezkoa zaigu, Euskadin bezala baita Espainian ere. Osasun sistema desegonkortu egin da. Ikusten ari gara, nola sailburu ordetza bat bestearen atzetik krisian sartzen ari dela. Ez daukalako bat ere argi nola berreskuratuko dugun egoera edo nola rekuperatuko garen, ez? Unean, baina baita etorkizunari begira ere. Aipatutako plan horretan ikusi beharko da, erabaki beharko da, jendea nola bertan mantendu, ze Euskadin eta Espainian jendea oso ondo prestatzen dugu, baina jende hori gugandik eramaten ari dira, beste herrialde batzuetara joaten ari dira, non baldintzako behar diren, eta bar. Beraz, jende hori, prestatuta dagoen jende hori, mantentzeko plan bat sortzea ez da hain konplexua ere. Estrinsekoa, dirua, baina intrinsekoa ere bai, ez? Antolamendua, bi alderdi horiek kontuan izan behar dira. Bukatzeko, hitz bat aipatu nahi nuke, zaintzea, horrek sortuko baitu enplegua. Zaintzea eta sendatzea, osatzea. Gure gizartetan, zaintza horrek ere jauzia handi bat egin behar du. Orduan, orain arte baliabide guztiak erabiltzen dira osatzeko, baina zaindu ere egin behar da, alegia zaindu norberaren etxean eta osasun publikoan modu gero eta humanoago batean. Eta horretarako prestakuntzak ezberdina izan beharko du gure sektorean.
Datozen 8-9 urteetan, edo hemendik 8-9 urtera, Osakidetza oso ezberdina izango da, oso teknologizatuta egongo da, 2030 urterako, adimen artifiziala txertatuko da, maila handi batean, eta hori nahi gabe etorriko da. Ez dut uste hori gehiegi bultzatu beharko denik, hor daude pizgarri guztiak, Europatik datozen funtsak ere bide horretara doaz. Beraz, zer da pizgarrik ez daukanik? Enplegua sortzea, eta horretarako administrazio publikoek jakin beharra daukate zenolako antolakuntza beharko dugun 8-10 urte barru. Eta gizarte baliabidean edo giza baliabideen plana sortzen joan beharko da. Eta antolakuntza mota hori diseinatzeko ez daukagu eseri eta jarri beharra, baina bai aurre ikusi beharko dugu zen nolako beharrei erantzun beharko dian. Teknologia hor dago, digitalizazioari dagokionez, abuztuan abian jarriko dira zenbait programa virtual, lehen arreta eskaintzeko abian jarriko dira, esperientzia pilotu batzuk abian jarriko dira, Araban hain zuzen. Gero ikusiko dugu teknologiak nola egiten dira transizio guztiei. Baina guri jola zaiguna da transizioiek nola egiten dioten enpleguari, alegia zenbat langile beharko diran, ze arlotan, ze profil izango dituzten eta bertabat. Baina gure hurrengo gonbidatuari eskatu diogu, aurreko 3 parte-hartzeak kontuan izan da, errealitatera ekartzea gai hori, enpleguaren eta enplegu zerbitzuen errealitatera. Ze bera horretan baita aditua Jaime López Cosío, da bera enpleguaren aldeko hirien foroko laguntza teknikoko zuzendaria da, gizarte eta kudeaketa publikoko foroan. 1.000 biztanle baino gehiago dituzten hiriak biltzen dira hor. Audantiseko ordezkari izan zen bera, zerbitzu publikoetan eta enpleguan lan egiten du Galizian. Planifikazio jardunbide egoki proiektuetan dihardu. Une honetan azterlan bat egiten ari da Espainia osoan, metalaren sektoreari eragiten diona, eta zeperen zerbitzu kartera edo zorroa egidatzen du. Tira, ea nola egiten dugun enpleguaren arroa etortzeko. Egun hon, eskerrik asko berriz ere gonbidapenagatik, beirazko bola ekarri behar nuela esan behartzen idan, baina tira, saiatuko naiz, denon laguntzarekin ekarpen bat egiten. Orain arte entzundakoaren laburpentxo bat egingo dut eta gero sartuko gara enplegu kontuetan. Olgak iraultzaz hitz egin du, 2030 agendari lotuta, eredu ekonomikoaren aldaketa aipatu du, eta aipatu du baita ere funtsek eskaintzen dizkigun aukerez, eta zenbateraino beharko dugun talentua, espezializazioa eta eskarmentua. Lehengo aldaketetatik edo transizioetatik daukagun eskarmentua ere aipatu du, industriarloan, adibidez, 80ko hamarkadaren amaieran, eta beraz hor badago erabilgarri izan daiteken zerbait. Luziak transizio digitala aipatu du, metagerta erazitza egin du, alegia, guztiari eragiten dion zerbaitetaz, teknologia hor dago, baina ingurumenare bai, eta zahartzea, erantziko nukenik, vektoreak hoietxe dira ezta, baina transizio digitala bada metagertaera bat. Zergatik, dana aldatzen duelako eta prozesu guzti eragiten dielako, eta ia enplegu guztiei. OCDEren azterlan aipatu duzu, non agertzen den, ze eragin daukan herrialde eta eskualde bakoitzean, eta prozesu digital horiek zenbaitengan duen aldaketa edo eragina. Instituzioen erakundeen
zereginaz ere hitz egin du berak, nola lortu populazioak ez sufritzea, ezta? Sufrimendua ekiditea. Aldaketa handi horien aurrean. Bueno, Rafaelek jakinarazi dugu pandemia gehiago ere etorriko direla, animalien eta gizakien arteko jauzi hoien ondorioz. Hori zenbaitetan ahaztu egiten zaigu. Eta esan digu, ezinbestekoa dela ondo prestatzea. Besteak beste gizarte zerbitzuak eta osasun zerbitzuak. Eta horrek aldaketan nabarmenak ekarriko ditu antolaketan. Gero lortu beharko dugu hemen prestatuko jendea beste herrialde batzuetara ez jotea, eta gero zaintzari buruz hitz egin du, humanizatzeaz hitz egin du, aurre ikusteaz, laguntzeaz, eta hori guztia modu proaktiboago eta prebentioago batean egiteko beharraz hitz egin digu. Transizio laboralak lehen aldiz 2006 urtean aipatu zuen, ezta? Modernizazioa zehar duen eta transizio profesionala aipatzen zuen 10. orrialdean, txosten horren 10. orrialdean. Eta han aipatzen zuen zelako beharra zegoen sistema guztiak aldatzeko. Ze sistemak? Arreta eskaintzen zutenak, baina baita ere prestakuntza arduratzen zirenak. Une hartan, transizio laborala, edo enpleguaren inguruko transizio ikusten zuen, deslokalizazioan ziharduten enpresa haiei begira. Eta pentsatzen zen, une hartan eragingo zuen zerbait eta zari ginela, ez? Sektore batzuetan eta enpresa batzuetan eragingo zuela, baina ikusten ari gara hori ez dela horrela, populazioaren gehiengoari eragiten digula. Transizio ekologikoa, osasun transizioa, transizio digitala. Horren guztiaren eragina guztiongan ikusten dugu. Etengabeko aldaketa gertatzen baitira. Orduan galdera da, nola erantzun horri guztiari? Nik esango nuke bi arlo daudela erantzunerako. Lehenbizikoa pertsonala da, ardura behar da, autonomia behar da. Horregatik gutako bakoitzak onartu beharko du prozesu baten aurrean gaudela eta horrek guri eragiten digula prestakuntza beharko dugu, errealitatea onartu beharko dugu, transizio guztiak, aipatu ditugun hori guztiak, teknologikoa, digitala, ingurumenari lotua, eta gure gaitasuna barneratu beharko dugu, horretara guztira egokitzeko. Bigarrenik, enpresak ere kontuan hartu beharko ditugu. Duela oso gutxi, ekainaren 3 artikulu bat irakurri nuen, eta esango dizuet norena ziren BlackRockeko CEO, inbertsio funts handieneko zuzendaria eta Pricewaterhouseko arduraduna. Eta biek zibeten akatsa zela epen laburreko errentagarritasunean kokatzea, ezta? Alderantziz, epe luzeko planteamenduak behar zirela esaten zuten beraiek, eta eragile guztie parte hartu behar zuten langileak, bezeroak, hornitzaileak, baliokate osoko elementuak. Eta hor, jakina enpresak alde batetik, baina baita instituzioak ere. Hor erantzun bate behar da. 19. mendearen amaieran, zuzenbide laboralaren hasieran, estatuari eskatu zitzaion araudiak sortzeko, administrazioari eskatu zitzaion modu aktiboan erregulatzeko garai arteko baldintzak. 1919ko araudia etorri zen hortatik. Orain, eskatzen ari gara berriro ere manifestazioaren lehen lerroan koka dadin, ezta?
araudi bat behar delako, enplegu lege bat bidean da, estatu osoan aplikatuko dena, baina badago Euskadin ere lege proposamen bat, eta hori saiatuko da, enbengo bertako baldintzei erantzuten, aurre egiten. Enpleguaren ikuspegitik, formakuntza, informazioa eskaini beharko duena izango da, gu daukagun tresna, geure buruari eman diogun tresna zehatza, baina dinamikak aldatu egin beharko dira ziurrenik. Gero galdetuko dizute nola egin hori, baina beste galdetuko diegu. Profila, gaitasunak, talentua, jada hemen daukaguna, enpresetan daukaguna, norbanakoaren talentuak, transizioetan, Olga, orain eskatuko dizuet laburrago jarduteko eta, edozein momentutan parte hartzea. Nola eragingo dio transizio ekologikoak enpleguari? Oso modu positiboan nahi da eragiten ingurumenean. Sufrimendu handia ekarri zuen 2008ko krisiak, lanpostu asko desagertu ere egin ziren, baina oraintxe bertan lanpostua sortzeko gaitasuna daukagu. Epe laburrean ingenieritza postua behar ditugu eta baita orientatzaileak ere aholkulariak behar dira, Europatik datozen politika horiek ezagutuko dituztenak, jakiteko zer den eta zer ez den taxonomiak eta bar, ze greenwashinga hor dago, baina hori desagerrarazi beharra dago. Beraz, hor enplegu dexente beharko dira. Eta gero sektore garen aldetik, transizio energetikoa kontuan hartu beharko da, ze hortik enplegu asko etorriko dira, energia berriztagarrietan, edo eraikinak eraberritzean, nola berreskuratu edo berritu gure hiriak, nola ekarri natura gure hirietara, nola kudeatu gure hiria, biodibertsitatea, gauza asko ukitu daitezke. Gauza horietan guztietan oso jende espezializatua behar dugu, eta aurkitzen alduzue horrelako jendea, ez, baina sektorean egiten ari direnak orain, lana aterako duen jendeak kontratatzea da. Baina argi dago gazteak erakartzen dituela sektore honek, ze ingurumenak badu erakargarritasun hori, ez da? Horrek irudipena ematen digu, ez garela soilik lanean ari, baizik eta zerbait ekarpen bat egiten ari garela. Baina enpresak egiten ari direna da, jende gaztea hartu eta hoiei lagundu, hoiek prestatu, geologoak, kimikoak, hoiek hartu eta hoiek prestatzen dituzte etxe barruan aurrera egin dezaten. Eta hor aliantza behar ditugu, unibertsitateekin hizketan ari gara, lanbide heziketa zentroekin ere bai, barne hausnarketa horretan laguntzeko, ez da? Jakiteko ze beharko duten epe ertainean edo epe luzean. Eta enpresetan ere prozesuak aldatu egin beharko dira ingurumenaren aurrean. Orduan jakin beharko dute ze ezagutza izango zaien ezinbestekoa ingurumenaren inguruan. Eta hor ikusi beharko dugu nola lagundu, ez da? Nola sortu formakuntza zentroekin elkarlan bat, aliantza bat, ikusteko evoluzio horretan nola lagundu dezakegun. Teknologia mailan, Lucia, hasieratik esan duzu, hemen ere eragin bat egongo dela, eta horretaz jartuta egon beharko dugula, baina ze profil beharko dira, ze lanpostu izango dira beharrezkoak edo zeintzuk desagertuko dira. Jakina, guk ez daukagu beirazko bola hori ez, baina, alduzun neurrian, ze arrasto emango dizkiguzu.
Bueno, hasteko enplegu tradizionalak aldatu egingo dira, lehendik geneuzkan horiek, ezta? Rekualifikazio batzuk beharko dira, lanak zereginak ere aldatu egingo dira, ze horietako batzu robotek, algoritmoek eta konponduko dituzte. Beraz, hemen beharrezkoa izango da jendea ondo prestatzea eta hoiei laguntzea kompetentzia digital berriak arditzaten, bestela oso zaila izango baita enplegua lortzea. Baina ez da nahiko esatea, bai jendeak prestakuntza beharko du, bai denbora ere beharko du, ez da? Prestakuntza hori egiteko. Zenbaitetan ez gara konturatzen, baina benetan zoramena da gure bizitza, ez da? Noiz egingo duzu prestakuntza lan hori, ez da? Familiarentzako denbora nahi dugu, gure buruarentzat ere bai, eta bueno, hor argi dago aldaketa batzuk etorriko direla eta egokitu beharko dugula. Bestalde, aldaketak beharko dira baita ere konpetentzietan, gaitasunetan, lanerako behar ditugun hoietan, eta orduan prestakuntzak izan beharko du askoz laburragoa eta askoz dinamikoagoa, enplegu gune berrietara sartzeko. Bestatik, ekonomia digital berri aprobetxatu beharko dugu, horrek lan oso onak ekarriko baititu, ze edukiak sortzeko lanak etorriko dira, plataformetan, eta hor ziurtatu beharko dugu, lan baldintza duinak izango ditugula, eta nolabait esateko lortu beharko dugu ez bakarrik anglosajoiek ateratzeko etekina, ez guretzat ere aukerak sortzea hor. Baina teknologiak batez ere aldatzen duena lanean da produktibitatea, ez da, gehiago edo gutxiago egitea. Eta hortik etorriko da edo soldata handiagoak, ze, bueno, jendea hemen geratzea nahi baldin badugu, orduan gehiago ordaindu beharko da. Eta ezin baduzu gehiago ordaindu, orduan gutxiago, jardunaldi laburragoa beharko dira, eta horrari dira, telelanaz, hizketan, edo jardunaldi laburragoak izateaz, 4 eguneko astez, eta bar. Bueno, jendeak lan egiteaz gain beste zerbait egitea hori da helburua. Rafak aipatu du, ezta? Esan dugu, oso ondo prestatzen ditugu profesional soziosanitarioak, baina gero alde egiten digute, soldata gogoan izango zenuen noski, baina zer gehiago, ze profil, ze prestakuntza, non sortuko dira aukerak, zaintza gunea izango da etxea teknologiaren laguntzarekin. Hor, eskainiko dugu zaintza. Kanpoko jendea etorriko da gauzak egitera. Osatzeko, sendatzeko eta zaintzeko. Mendekotasunak bera egin behar du ospitalekiko, eta baita lehen arretarako mendekotasuna ere. Baina etxea zaintza gune bihurtu dadin, teknologia behar da, eta argi dago hori ja martxan dagoela. Monitorizazio lan bat egiteko modua egon badago. Orduan ikuste dut, erizainak osasun etxean pantalla batzuei begira egongo direla, eta ikusiko dute, beraien inguruan 6-7 lagun deskonpensatzen ari direla, eta behar bada orduan, norbait bidaltzeko modua izango dute hoien etxera, ezta? Eta hori medizina ez presentzial proaktiboa da. Hori aspaldidan dago diseinatuta, baino oraindik ez du forma hartu. Eta horrek esan nahi du zaintza personalizatu egin beharko dela, eta horretarako enpresak sortu dira, jada ateratzen ari da. Osasungintza personalizatua deritzo, baina argi dago hori oraindik ospitaletan kokatuta dagoela, hor baitaude pizgarri guztiak personalizazio hori egin ahal izateko, ez da, osatzeko, sendatzeko, baina orain personalizazio hori zaintzara eraman beharko da. Zer esan nahi du horrek?
lanbide batzuen inguruan administrazioek erabaki batzuk hartu beharko dituzte. Hori da datorkigun gizartea. Non jende gazte asko dago zaintza behar duena, eta ez bakarrik adineko jendeak, era guztietako mendekotasunak daude, eta eredu horrek eskatzen du erizaintza lanbide egoki bat. Alegia, deskonpentsazio hori bizitzen ari diren hoiengana joateko gai izango direnak, medikuak ere bai, baina erizainak batez ere. Eta gero gizarte zerbitzuak. Askoz hobeto prestatuta eta askoz hobeto ordainduta egongo direnak. Gizarte zerbitzuetako jendeari eskatzen ari zaie, teknologiaren laguntzarik gabe lan egitea, beren bakardadean, bakarrik lan egitea, eta gainera, modu eskasean ordainduta dagoena. Beraz, eredua birdiseinatuta dago, baino gizarte zerbitzuek egin behar dute orain jauzi hori, ezta? Zaintzara, zerbitzu pertsonalizatuetara, etxean bertan eskainiko direnak eta hobeto prestatuta egongo den jendea. Olgari eta Luziari galdetu nahi nien, ea egia den teknologia jada onduta dagoen, nahikoa prest dago transizio hori gerta dadin eta berehala gerta dadin. Behar bada guk norabide aldaketa hori egin beharko dugu, benetan prest dago teknologia? Gaiaren arabera, nik ez dut uste prest dagoenik pertsonak ordezkatzeko. Alegia, algoritmo bat sartu eta pertsona bat ateratzea, hori ez dut uste horrela denik, ez da pertsonak ezinbestekoak gara, kontrol asko behar da, batez ere zerbitzu sozialetan teknologia aplikatzen dugunean, kontuz hor, beti pertsonek gainbegiratzea behar dugu, eta gero gainera planteamendua humanista izango da, ez da posible algoritmoek erabakiak hartzera kontratazioaz, edo jendea bidaltzeaz, edo lan erritmoaz, eta bar. Teknikoki kontuak nahiko aurreratuak daude, zenbait arlotan, baina uste dute guk erabakiak hartu behar ditugula, eta enpresen politikak garrantzitsuak dira, ikusteko noraino utziko digun teknologiari sartzen. Ingurumenean, dana oso araututa dago eta digitalizazioa une honetan sartzen ari da. Egia da, Europatik politika jakin bat dago, Green Transition diona, eta hor esaten da, helburuak oso handinaiak direla eta epeak oso laburrak. Baina argi dago digitalizazioa ekarri beharko dela, txertatu beharko dela. Klimaren aldaketak ekarriko duen eragina aipatzerakoan, ikusteko hor dauzkagun kutsadurak ondo kontrolatzeko edo datuak kudeatzeko, ze datu asko ez dira erabiltzen ari. Ditxosezko algoritmo horiek beharrezkoak dira aurre ikusteko, baina nik uste dute digitalizazioa berez ona dela, baina modu zirkularrean erabili behar dugula. Une honetan digitalizazioak 2% dakar, baina maila honetan jarraitzen baldin badugu, ez baldin baditugu eredu eraginkorrak txertatzen tresna digitala sortzerakoan eta digitalizazio ekipamenduetan, ziurrenik konsumo energetikoa 14% izango da. Digitalizazioak kutsatu egiten du beraz? Bai. Beraz horrek arazo batek dezake ere bai. Eta gainera bi arazo handi ditugu. Erabiltzen ari garen lehen gaiak ekipo elektronikoetan. Eta horrek eraman gaitzake krisis larrialdi batera, energiarekin dugun bezala, ze ez baititugu lehen gai horiek Europan. Eta gainera horretarako
hondakin asko sortzen ditugu, ze Googlean egiten dugun obsolesentzia horrela da. Askoz ere ekipoiek askoz ere gehiago iran behar dute, eta gainera ekipoiek erraz desmuntatu beharko lirateke erabiltzeko material horiek, metal horiek. Orain, euneko oso handian, euneko 60 handi batean, zabortegira doaz. Beraz, hor badugu beste eremu handi bat, ze transizio energetikoak ere, bai, berriztagarriak oso garrantzitsua da, baina fotovoltekak ere hor daude, eolikoak. Beraz, nolari gara prozesu horiek sortzen, hor ere zirkularitatea sartu behar dugu. Ze bestela bide gurutze handi batean aurkitu gaitezke, lehen gairi gabe, metali gabe, eta behar bada ez dugu energia nahikorik ekipo horiek elikatzeko eta digitalizazioa aurrera eramateko. Beraz, digitalizazioak ez du ingurumena bermatu behar, baizik eta hori egin behar da modu zentzuzko batean. Jaime, zen gogoetak eragiten dizkizu entzundakoak, eta nola egokitu behar dira enplegu zerbitzuak errealitate berri honen aurrean? Zure ustez, hemen komentatu denaz gainera? Bueno, nik uste dut ulertu beharra dugula kontatzen digutenak, espezialista kontatzen digutenak, hau da, non dagoen transizio inpaktu nagusia eta zerbitzuetara eraman. Hau da, bereziki gazteen aurrean erabaki profesionalak hartzen ari direnak, eta nik uste dut horretarako bi gauza hartu behar direla kontuan. Lehenik eta behin datuak ditugu. Hau da, hau alde handia da 80ko hamarkadaren amaierarekin konparatuz. Orain monitoretza etengabekoa egunerokoa egiten dugu lan merkatuan badakigu ze gertatzen ari den. Adibidez, une honetan zuzentzen ari naizen lan hori estatu mailan, metalean adibidez 2 milioi langileek eraldaketak sufritzen ari direnak lanaren antolakuntzan eta digitalizazioan. Aztertzera iritsi gera 4 milioitik gorako kontratuak azken 3 urtetan egin direnak ikusteko zer ari den gertatzen sektore horretan. 900 milioi ekintza formatibo egin ditugu. Datu horiek, eta pentsatzen dut gero Federikok CPK-ko zuzendariak eta Javier Ramosek hitz egingo dutela horren inguruan. Hori jarri behar da pertsonen zerbitzura, teknikarien zerbitzura, baina azkenean erabakiak hartzeko. Zer esaten digute datu horiek? Eta saiatuko naiz asko laburtzen. Bi gauza esaten digute. Hain zuzen ere, transizioak bizkorrak direnez gero, ezin ditugu erabat kontrolatu. Ez dakigu zeintzuk izango diren eskakizunak hemendik 5-10 urtera. Joerak ditugu, baina ez ditugu ondo zorroztuak. Giza eskubideen kudeaketa, orientatzaileak, eta bar, lehenik eta behin kompetentzia tekniko profesionala berritu behar dira, bai, baina batez ere zeharkakoak direnak. Hau da pertsonei uzten diena aldatzen bizitza osoan zehar. Adibide batzuk jarriko ditut. Automata batzuen programatzaileak gaitasunak ditu arlo askotan lan egiteko. Eta osasun arloan guztietan lan egingo dut. Beraz, zeharkako kompetentzia horiek kritikoak dira autonomia irabazteko lan merkatuan. Bigarrenez, asko irabazten dute soft skillak, hau da zeharkakoak direnak erlazionalak zergatik. Bueno, lehendabizi datuek esaten digutelako, datuek esaten digute enpresek zer hartzen duten kontuan kontratatzeko orduan. Eta honek zer ikusia du Rafaelek esan digunarekin. Ze prozesu gehienak edo sortzaileak dira, empatikoak dira, edo biak. Eta, beraz, zeharkako gaitasunekin zer ikusia duen guztiak, harremanak, hurbiltzea, bezeroen beharretara, soluzioa konpontzeko hori funtsezkoa bihurtzen da. Ze gaitasun horiek guztiak erabilgarriak izango dira, naiz eta aldaketak egon. Bigarren auzia. Eta hirugarrena, lehen ez genituen tresnak ditugu, eta bat aipatuko dut Federikok eta Javierrek dakitenik etengabe gogoan dudala. Hau da,
Europako gaitasunen kualifikazioen eta okupazioen sailkapena. Taxonomia bat sortzen du eta oso modu erabilgarrian lotzen ditu okupazioa sektorekin, gaitasunekin eta gaitasunen barruan bereizen laguntzen du ze gaitasunek behar duten edukitza ikaskuntza teorikoa eta zeintzuk behar dituzten trebeziak, ikaskuntza praktikoak eta hor, eskop, hori da Europako siglak, eta beriztu egiten dira gaitasun kritikoen artean eta euskerazkoen artean. Hau da, oinarrizko azterketa hau funtsezkoa da, jakina, enplegu teknikarientzat, zerbitzu publikoentzat, lanbide bezala, eta horrela hobeto ulertu daiteke prozesua eta baita ere zer egin dezaketen. Baina funtsezkoak dira pertsonentzat. Baina hori nik adibidez enplegua eskatzera joaten naizenean lanbidera esate baterako, hori nola baloratzen da? Nola baloratzen da nik zeharkako gaitasun bat izatea, pertsona malgu bat izatea, nire buru egokitzen dudala zen, ni informatika lizentziatura bat daukat, ikus dezagun nola dagoen gure enplegua ere arlo horretan, hori nire kurrikulumaren ze partetan sartzen da. Edo zer egin behar duen zerbitzu enplegu batek, nigandik ateratzeko gaitasun hori dudala. Bueno, guk background antzeko bat dugu, eta zer ikusia du ze modutan selkatzen dugun hezkuntza. Hezkuntzan azterketa egiten dugu eta baloratu egiten dugu eta notak jartzen ditugu. Esai da zuzen da nire notan, zinde ze nota dut sormenean, edo empatian. Hau da, hain zuzen ere, arlo honetan gaizki funtzionatzen du. Eta horregatik kurrikulumetan ez da agertzen prestakuntza mota hau. Non sortzen da, non da eragingarria gaitasun mota hauek, testuinguru profesionalean, zure eguneroko lanetan, hori zure kideek, zure bezerek baloratzen dute, zure nagusiek, testuinguru horretan ez dezagun nota jarri sormenean. Hau da, arlo akademikoren batean jarri behar da. Baina funtsezkoa da ulertzea gaitasun horiek aplikatu egiten direla prozesu produktiboetan. Hori da testuingura. Eta ulertu behar da, zeharkako gaitasun hori ia okupazio guztietan gertatuko dela eta garatu egin behar dela. Hau da, ze tresnekin? Tresna berriak ditugu, gamifikazioa dugu, baita ere ikaskuntza elkareragilea, dinamikak, honek ere lagundu behar digu. Ez bakarrik aldatzea zer, baizik eta nola. Rafa alusioengatik labur beste bi galdera ditut ere egiteko. Bai, hau da gaitasun horiek teknologikoetatik arago. Nik ez dakit hori nola epaitzen den lanbiden, baina badakit hemen gauden asko, eguneroari garela jendea prestatzen gaitasun horietan. Konturatu bai gara, gainerako gaitasunek ez dutela balio eskuartean dutela nahi egiteko. Guk ostegun eta joan den ostegun eta ostiralean, 30 medikurekin eseri ginen, gaixotasun infekziosoetan adituak, baina ez dakite taldean lan egiten. Eta beraz zer egin dute, horrek zer ikusia duzuk esan duzun horrekin. Hau da, elkarri lagundu behar diozue, uste zenekiten zerbait egiteko, eta taldean lan egiteko. Gaur egun medikuntzan ezin da ezer egin taldean ez bada. Eta hala ere, prestakuntza kliniko guztia bagnakakoa da. Esaten zaie bakarka egin behar dutela. Eta bapatean iristen zara zentro batera, eta kontsumitzaileak eskatzen duena, herritarrak eskatzen duena une horretan da, talde bat. Eta orain alegintzen ari gara konpensatzen Jaiberrek esan duen guztia. Hau da, Jaimek esan duena. Eta zenbakiak oso apalak dira, ze inpaktu izan dezakezun prestakuntza mota honekin. Beraz, zerbait egin behar da modu estrategikoan eta estrategia formala izan da dira. Luzia horrela baiez esaten nahi zinen, nire gaitasunen gaia oso garrantzitsua da, baina nahiko nahasketa dago, nola baloratzen ditugun. Zuk egin duzun galdera funtsezkoa da, zezu lan bilazoaz eta ze jartzen du hemen taula non nago, eta gero egia da kontratazio prozesuetan ez dela hainbeste begiratzen.
Hau da, zuk behar duzu adibidez web horriak egiten dituen pertsona bat, begiratzen duzu ia horretarako gai den, ez ondo hitz egiten duen. Baina gaur egun hitz egitea oso garrantzitsua da, ze ematen du gainera gaur egun dana komunikatzaile bihurtu garela. Eta denbora guztian egon behar dugula esaten egiten duguna. Baina uste dut erronka bat dagoela Espainian, oraindik ere ez gaude hainbeste horretan Estatu Batuetan oso ondo egiten da. Eta horrek honet deitzen zaio, hau da. Ze gaitasun eramaten diren aurrean, ze askotan zuk kategoria profesionala begiratzen ditut eta askotan txinera ematen du. Beraz, hau zehazki zer da, guk ikusi nahi bat dugu automatizatu egingo dela gauza bat edo bestea, horretarako jakin behar dugu ze eginkizun egiten duen aurrera eramateko. Beraz, oraindik erronka handia dago konpontzeko. Olga? Nik beste aldagai basartu nahi nuke. Gu ikusten ari gara gazteriak beste balio batzuk ere badituela, lan merkatore dagokionez, gurekin konparatuz. Gaitasun horiek gu baloratzen ari gana alegina, eta ez da ez dutela hori, baina beste balio batzuk dituzte. Eta nola erakarri gazteria, lan merkatura, oraindik ere pentsatzen ari bada ordu asko sartu behar direla, kontziliazioa erdipurdi, nola erakartzen dugu behar dugun talentua. Prestatuta dagoen jendea, lan merkatu batera non oraindik ez dituen oso ondo ulertzen gazteak. Beraz, lan merkatutik gogo eta bat egin behar dugu, jakiteko nola erakarri gazteak. Bueno, azken galdera egingo dut, ze pentsatzen dut, hemen pixka bat begiratu nahi dugula, nola gauden prestatuta eta nola ikusten gaitu zuen etorkizunari begira kontutan hartuz, ze ezaugarri dituen Euskal Herriko enpleguak. Nola ikusten duzue Euskadi berdeagoa izan dadin, digitalagoa, inklusiboagoa, zeintzuk dira erronka nagusiak bereziki enplegu arloan? Eta nola aurre egin diezaiekugu arrakastaz? Beno, nik 3 arlo aipatu nahi ditut, erakunde publikoak ausartak izan behar dute ingurumen araudia ezartzen, transizio ekologikoa bizkorragoa izan dadin. Eta gero ingurumen merkatua bigarren eskukoa garestia da. Eta adibidez lehengai normalekin konparatuz bultzada bat behar du. Adibidez fiskaltasun berdea, erosketa publikoa eta tresna asko jarri behar dira martxan Europatik potentziatzen ari direnak eta erabaki bizkorrak hartu behar ditugu. Gainera baliatu behar dugu edo berrikuntza bultzatu behar dugu erakundeetatik. Hau da, guk orain dugun hondakinak ez du inolako zerikusirik hemendik 5 urtera izango dugun hondakinarekin. Prozesu zirkularrak sartzeko gai baldin bagara gure hondakinak aprobetxatuko ditugu, gure bigarren mailako materialak, eta beste gauza batzuk sortuko ditugu, eta energia sortzeko beste modu bat izango dugu, beraz ikusi barko dugu nola berritu barko dugun sistematikoki. Eta horretarako arrisku teknologikoa begi bestakoa izango da. Horretarako erosketa publiko berria behar dugu, lankidetza publiko pribatua arriskuak gure gain hartzeko. Gero dago industria, sektore ekonomikoak erabakiak hartu behar ditugu. Hau etorri da gelditzeko, argi dago ingurumenaren auzia etorri da gelditzeko. Eta zuzentarauak sortzen ari direla, eta hemen bokatuko dutela horiek ere bai. Beraz, hasi behar dugu pentsatzen zer ekarriko duen horrek gure prozesu ekonomikora, produktibora, bizitza zikloren analisia orokorra da, ez bakarri bakoitzari dagokiguna, produktu batek gero beste bizitza bat izango du. Aurretikan materialekin izan du bizitza bat, beraz horrek eramango gaitu potentzialtasuna handi batera ere negozio eredu berriak sortzeko, produktu berriak, serbitizazio berria ere digitalizazioarekin. Gauza asko egin daitezke hor eta enpreseak hor ausartak izan behar dugu, eta gero herritarrak ausartak izan behar dugu gure erosketa aukerekin. Egia da ahaldundu egin behar dugula kontsumitzaileak, informazio fidagarria behar dugu.
Beraz horregatik ezartzen ari dira irizpide asko, hau da, hau ingurumen arlo badelako. Eta gero, horren teknikoa da, oso zaila dela gizarteari ezagutzera eramatea, baina ona da hori merkatuan hartzea, eta ingurumen arloa ere zaindu egin behar da, kontsumile jakin behar du zer osten duen, eta asumitu zer esan nahi duen. Gutako batzuk argia piztu beharko dugu erosteko, erabakiak hartzeko ingurumenarekin zerikusia duena, eta ez bakarrik hondakin bat bere izteko edukiontzi batean, edukiontziaren ondoren nora doa. Beraz, asumitu egin behar ditugu ingurumen inpaktua, hau da zer den izatea guk dugun eredua. Eta horretarako erantzuleak izan behar dugu. Bai, konsekuentak izan behar dugu. Eta nola gaude? Ondo, zure ustez? Nik uste dut Euskadi baduela nolabait ingurumen kontzientzia handia. Eta urrats hori eman behar duela aztertzeko bizitza zikloa zein den. Nik ekintza bat egiten dudanean jakiteko zer egiten dudan une honetan. Baina baita ere jakiteko nik mobil berria, muikor berria dudanean, birziklatzera botatzen dudanean, eta aurrean materialak endu behar dira, eta 2 urte gehiago baldin badituzu, beto. Beraz, ematen du gauza horiek txorakeriak direla, baina ekintza oso garrantzitsuak dira. Luzia, bueno, nik uste dut, seguruenez, hemen, gure erkidegoan, oso prest gaudela Espainian ez bezala, eta herritar asko prestatuta dagoela horretarako, eta gero gainea egokitzapen historia bat duela aldaketa industrialean, eta apustua egiten ari garela industria konektatua bultzatzeko, ogibideen aldatzeko, ogibide digitalak bultzatzeko, kontzeptu berri bada ekonomia digitalean, eta prestatzen hasteko ze unibertsitariak bakarrik ez ditugu behar, ofizioak ere behar ditugu, tradizio hori, eta gero ere mugimendu bat egongo delako desglobalizazio arloan, eta digital mailan egiten den berriz industrializazioa ere baliatu behar dugu, eta uste dut Euskadi aurrera doala horretan. Rafa, zure ustez, arlo sozio-sanitarioa, bueno, modu zabalago batean ere, arlo politikoan egon naiz urte batzuetan, eta konturatzen joaten zara jokabide jakin batzu daudela Euskadin ere bai. Eta horietako bada ideia hau da, zu mikrokudeatzen hasten zara, eta soluzio askoetako bat enpleguan beran dago, hau da funtzio estrategiko bat izan behar du. Hau da, arrazonamendu normatibo bat egon behar du, baldintzak sortuko dituena, eta behan, enpresak edo sektore publikoak gauzak egiteko modua izan dezaten. Nik nabaritzen dut, azterlan asko daudela, metalean adibidez eta denok egiten ditugunak, ni ez nago ziur, ea iristen ari ote den erabaki gunetara. Nik uste dut hemen aztertu behar dena da, ea iristen diren eta arretaz aztertzen balin badira ikusteko zer esan nahi duten herrialdeko politikan. Ze badaude azterlan oso indartsuak Euskadin, baina ez dakit gogo eta aldi beharrezkoa izaten duten araudi bihurtzeko. Gero hori nahasten da, rolotxo ideologiko batekin, pribatuaren kontra batzutan, publikoaren kontra bestetan, eta beraz saiestezina da, aipatzen ari garen guztia, eta eman behar den jauzi horretan Euskadin. Hau da, publiko-pribatu izan beharko du etorkizuna, eta erosketa publiko berritzaileak egin beharko dira, jadanik jaurti genuen, duela 10 urte. Erosketa publiko berritzaileak egin behar direla. Eta orain ia ez dago bakar bat ere Euskadin eta Galizian 50 bat daude. Beraz, arlo estrategikoak ideia bat badaki atzematen, atzitzen, eta gero horrek utzi egiten du haren garapena egiten, eta horrek enplegua sortzen du. Eta ondo kokatuta gaude, ala haiek hobeto. Horretan.
oso dotore erantzun du, bai. Jaime, bueno, nik uste dut Galizia eta Euskadik nahiko berde direla digitalki eta inklusiboak, hau da, gu gauden lekuan, 2022an, eta konparatu egiten gara batez bestekoarekin, hori egin bai dezakegu. Beste ikuspegi horrekin ez ezagun gure burua gehiegi zigortu. Nik uste du posizioa similagarri batean gaudela, eta egokia abiapuntu gisa. Baina gehiago izan behar dugu, hau da, horrek ez gaitu autokonplazentzian erortzen utzi. Behar gehiago izan behar dugu, eta enpleguaren zerbitzu publikoari dagokionez, lanbideri dagokionez, bueno, nik bat nator lehendakari ordeak eta sailburuak egin duen arekin. Hau da, ze tresna jartzen diren enpresaburuen esku, baita ere erabiltzailearekin dagoen digitalizazio harreman hori, hor hobetu diteke. Seguruenez ikuspegi prospektibo bat sar daiteke, hau da, azterlanek duten garrantziak erabaki bat hartzeko orduan. Hau da, guk erabaki bat hartu behar ditugu datu empirikoetan oinarrituta, guk ezagutzen dugun zerbaiten gainean. Eta hork laguntzen digu sektore pribatuak noski, ze hainbatetan egokitu egin behar du eta aurrera godoa. Kolaborazio publiko-pribatua ezinbestekoa da ikuspegi horretatik, errealitatea publikoa eta pribatua da, hau da, bi elementu daude hor prisma berean. Eta azkenik, uste dut, dei egiten diola nolabait, ikuspegi desberdin bat egite horri. Hau da, orain, gizartea konektatu egiten du pixka bat espektatiboa. Horrekin ez beldur zakartzaten beti aldaketek. Aldaketak errotikoak baldin badira, ze badakite eragina izango duela beren lanean. Beren lanaren antolakuntzan, jardunean, erabiltzen dituzten tresnetan. Zenbaitetan aldatu egin behar da, ogi bidez, enpresas, sektorez. Eta horrek kezkatu egiten du. Horren aurrean ikuste dut erantzun nagusi bat dagoela. Alde batetik pertsonala da, beste batzutan enpresak eskaintzen du, baina instituzionala ere izan behar du. Eta zentzu horretan, araudiaren markoak ez du konpontzen, baina legeak fokoa jartzen du, joera estrategikoa markatzen du. Eta horrek aldaketa bat ekarri behar du zerbitzuen eskaintza horretan. Hau da, pertsonei laguntzeko transizio horretan, hau da, sufrimendua saiesteko, bai, bueno, ni positiboan jarriko dut, transizio horretan laguntzeko esango dut. Jendea akonpainatzeko, hau da, lan merkatuaren kudeaketa egiten laguntzeko, eta zaintzan ere impactua izateko. Baina, bizitza osoan zaindu egin behar da pertsona modu aktiboan, eta hori funtsezkoa da. Hau da, lan egiteko aukera ematea, ez da bakarrik eskubidea, baizik eta horrek ematen baitu errentarako sarbidea, harremana pertsonen ganako, eta bakoitzak gizarteri ere eskaintzeko eskaini behar duena. Nora laguntzen diogu pertsonei bere transizio horretan? Eta nik uste dut, norabide egokian gaudela. Orain ikus dezagun esan duzuen hori guztia modu berean biziote duten transizio horien protagonistak izango direnak. Hau da gurekin dauden gazteak. Olga Martín, Lucia Velasco, Rafael Bengoa, Jaime López. Txalo bera jantzat mesedez. Eso es lo que vamos a ver ahora. Bueno, hori ikusiko dugu orain, ikusiko dugu nola teoria honek, nola sentitzen duten, prestatzen ari diren gazteak, hiru transizio horretarako batzuetan teoria eta realitatea modu paralelotan doaz. Ikusiko dugu hori ea horrela da lehen testigantza jasoko dugu. Ikasleek ez egingo digute orain. Dauden 3 ikasle, gonbidatu ditugu, aztertu ditugun 3 sareetako batean sartuko direnak, ekologikoa, digital teknologikoa eta soziosanitaria. Mesedez, lagundu eszenatokira, Silvia Alonso Bravo, Rajil Sánchez Landazabal eta Mikel Villanueva.
Miquel, en la tercera ahí. Silvia, aquí. Y Ragil, ahí. Os vamos a dar micrófono para... Mikrofona emango dizuegu, Silvia Alonso, orain ura edaten ari dena, Silviak, energia berriztagarrietako goi mailako zikloa bukatu du, somorrostrokoa da, berdez jantzita etorri da, transizio berdeari ekiteko zen modu Silvia. Bueno, Silvia, kontatu zergatik erabaki zenuen energia berrien arloan ikastea? Pandemian zehar, pandemiaren urtean, askok bezala, hasi nintzen berriro planteatzen zer egin, eta iruditu zitzen une egokia zela berriro ikasten hasteko. Eta orduan, hasi nintzen pentsatzen, txikitatik asko kezkatu nahuela ingurumena, eta baita ere pertsonak beraz ikertzen hasi nintzen ze ikasketa egin ditzaken gai horien inguruan. Eta ikusi nuen goi mailako gradu berria zegoela energia berriztagarrietan, eta iruditu zitzaidan modu egokia zela ingurumena eta pertsonen laguntza elkartzeko auto-hornikuntzan ere bultzatzeko ideia egokia iruditu zitzaidan. Lehen ere esan du Olgak, jende asko ari dela enplegu berdeetara iristen, kezka hori sentitzen dutelako ingurumenari dagokionez, eta zuekin ikasi zuten ikaskidek ere arrazoi berberagatik sartu ziren. Hau da ez bakarrik enplegu bat sortzeko, baizik eta kezka hori dago zure ustez? Bai, nire gelan zeudenak baino bazarragoan nintzen, eta bai, bueno, eta nire kasuan gazteenak behar bedatziren horregatik sartu, baina nik uste du jende asko dagoela kezkatuta, eta sektore honetan sartzen direla kezka hori dutelako. Baina ere nik uste hori bultzatu egin behar dela oraindik, eta hezkuntzan aukera gehiago egon behar dutela, eta ikasi egin behar dela pixka bat, lehenengo urtea zen eta nabaritu eginda. Sektore hori maskulinizatua dago, nola moldatzen zara sektore horretan? Ni hasi nintzenean, nuen gai hori baloratu egia esan, baina bai, egia da, iritsi nintzenean ikasgelara kontratu nintzen bi neska bakarrik dela eta santzuten nahiko arraroa zela bi izatea. Eta orain lehenengo urtean ez dago inor, eta ez da espero datorren urtean ere emakumerik egongo denik. Beraz bai, egia da hori horrela dela, egia esan lana eskentzen digutenean berehala sartzen gaituzte bulegoko lanetan. Nire kasuan, ni goi mailako graduan sartu nintzen, landan egoteko, kanpoan lan egiteko. Eta uste du denon artean, batez ere emakumeen artean, hasi behar dugula, gradu hauetan sartzen, ze azkenean gure esku dago. Hau da, ez guk hor egon behar dugulako, ze motatako lanerako ari zara prestatzen, hortek hasi behar nuen. Hau da, goi mailako zikloa energia berriztagarrian zuri, ze gustatuko litzaizuke. Ze lan izan nahi duzu etorkizunean niri gustatuko litzaidake fundazioaren batean lan egitea, praktikak hor egin dituen fundazio batean, eta oinarrian zer egiten da, instalazio fotovoltaikoak egiten dituzte, Afrikan kasu honetan, eta lagundu egiten zaie fundazio horretatik pertsonei baliabideak lortzen, eta horrela aurrera egin dezaten. Beraz gustatuko litzaidake egitea horrekin zerikusia duen zerbait, instalazioekin lotura duen zerbait, hemen epatu duen guztia, teknologia eta hori dena, energiaren esku dago. Beraz nik tresna horiek banitu, lagundu egingo nieke pertsona horiek, eta hori izugarri gustatuko litzaidake. Eta nola ikusten duzu, kontua ikusten dituzue, ze lan eskaintza dauden, ze merkatu dauden, aukera ote duzun laster lana lortzeko. Olgak aipatu duen bezala, Europar batasuna etengabe sustatzen ari da transizio energetikoa. Beraz, sektorea etengabe hazten ari da, aukera asko dago, eta eskaintzagienetan eskarmentu eskatzen dute, eta jakina, guk ez daukagu gehiegirik. Soldata nahiko baxuak izaten dira. Pentsatzen dute hemen enpresa dituzten pertsonak egongo direla, eta horregatik bota dut hemen, bai.
aprobetxatu bai. Egia da, diru laguntzak egon bat daudela, lehen aukera izenekoak, enpresei bideratuak, Eusko Jaurlaritzatik datozenak, eta horrek erraztu egiten ditu merkatuan sartzeko, naiz eta soldata baxua izan, baldintza hobeak dira, eta horrek laguntzen digu lana aurkitzen. Elkarrizketa batzuk egin ditut jada, dela gutxi bukatu ditut, eta ikusten ari naiz lan merkatua ildo horretatik oso ondo etortzen dela. Beraz da lanean pasatuko duzu, bai horixe nahi nun eta uste lortu dudala. Tira, ikusten duzue bestelako gaitasunak eta ez soilik teknologiari lotuak, adibidez jendaurrean hitz egiteko gaitasuna, ikusten duzue, berak menderatzen dituela. Rajil Sánchez, zer moduz? Bai, ondo. Berak proiektu jakin batean parte hartu du. Bootcamp desarrollador web frontend. Hau azaldu beharko diazu, zertan datza. Dirudiena baino errazagoa da, egia esateko. Oinarrian prestakuntza modu bat da, oso berria, oso berritzailea, ikasteko balioa du. Hor, ez da ohiko irakaslearen gandik datorren prestakuntza batez. Ez dago hain egituratuta, baina oinarria oso ona da. Oinarriak eman egiten dizkizute eta irakasleak gehiago dira laguntzaileak, gidak, orientatzaileak, aholkulariak. Beraz hor e-commerce-ako web garatzaileak daude eta gaitasun leunak deritzon horiek lantzen dituzu, nola prestatu elkarrizketa baterako, kurrikulum bat nola behar bezala prestatu, nola lan egin lan taldean. Beraz ez da besterik gabe ordenagailu baten aurrean jarri eta programazioa egitea, programatzea, ez besteekin harremanetan jartzea, jakitea lankideak, babeserako ere balio dutela, dana ez dela lehia. Beraz oso pozik gaude. Non ikasten ari zara hori? Europa Institutuan, Vitoria Gasteizen, eta zergatik jo zenuen teknologia berrietara? Betidanik gustuko izan ditut, nire herrialdean ingeniera informatikoa ikasi nuen, badakigu teknologia etengabe aldatuz joala, eta medikuntzan gertatzen den bezala, arlo ezberdinak daude teknologian ere, halaxe gertatzen da, adibidez web horriak sortzeko, ikusten dugu marketing digitala etengabe gora dijoala, eta orduan pentsatu nuen hortik hobiatuko naiz, eta asko gustatu zitzaidan. Oso gizonena da mundu hori ere, teknologiaz ari naiz. Hori horrela dela ikusi duzu, bai, hala da. Ni naiz emakume bakarra lankideen artean, eta halaxe da, bai. Hor badago kontzeptu bat, behar bada gizonak gaitasun gehiago dauzkala programaziorako, teknologiarako, pixkak idatzeko bezala, horrelako antzeko zerbait. Baina egia da baita ere pentsamoldea pixka bat aldatzen ari dela, lankideak kontzientzia gehiago daukate, guk ere ekarpen bat egin dezakegula, gaitasun berbera ditugula, trebakuntza berberak ditugula, eta emakumeok beldurra galdu behar dugula, ez dugula pentsatu behar hau gizonentzako dela. Badirudi oso gauza zaila dela, programatzea, ez da egia, asko disfrutatzen dugu, etengabe sortzen ari zarelako, eta nolabait, horretan jardun dezakezulako. Zuk esan duzu zure herrialdean jada ikasten zenuela, ez da txikitatik zeneukan afizio hori? Ez, batxilergoan erabaki zen ezaken, komertziotik joko dut edo informatikatik. Eta ni hardware eta softwarea mantentzeko diploma batekin atera nintzen. Egia da, lankide emakume gehienak komertziotik jo zutela, baina niri aukeratutakoa asko gustatzen zait. Eta ez dugu imaginatu behar ordenagailu baten atzean egongo garela, ez da hori horrela. Ikusi behar gaituzte, beste modu batean, gu ere modu berritzailean ari gara.
sortzen ari gara, gauza asko hartzen ditu. Eta nola ikusten duzu lan mundurako jauzi hori, ez da? Bukatu duzu, bukatzen ari zara, uste duzu eskaintzak etorriko direla, lan egongo dela, edo Silbiak esan duen bezala, bueno, gaizki ordainduta dagoela lan hau, hori begiratzen ari zara? Bai, amaitzear nago, praktikak egin behar ditut. Egia da, gure arlo honetan eskaera asko dagoela, baina oso sektore lehiakorra da. Horregatik, ona da ikertzen joatea, baina nik uste dut baietzein irteerak egon badaudela eta baikor nago enpleguari dagokionez, ze, bueno, hau ere aukera bada beste gauzetara jauzi egiteko. Bai, ondo ikusten dut. Bai, mikroa Mikeli ematen badiozu, Mikel Villanuevari. Zu 3. sektorean zaude. Konta iguzu ze ikasten ari zaran, ea ulertzeko gai garen. Goi mailako gradu bat egiten ari naiz, laboratorio biokimikokoa, 2 urtekoa da eta lehenengoa amaitu berri dut. Gradu horretan zer egiten dugun? Erizainek eta medikuek egiten duten aurreko pauso hori aztertzen dugu. Horre, emaitza batzuk lortzea eskatzen digute patologietara bideratzeko gero. Aurreko pausoa gara, beraz. Teknologia hitz egin dugu, transformazio teknologikoaz, Rafak aipatu du, Rafa Bengoak aipatu du. Hori nola aplikatu arlo soziosanitariorako. Horretarako ere prestatzen zarete? Bai, egia da gure arloan ere teknologia oso presente dagoela, egunero bizi gara horrekin. Nola esan, etengabe teknologia erabili behar dugu etorkizuneko baliagarria izango delako, baina une honetan ez dago oso garatuta, ez? Bai, baina esango zenuke nola lagundu lezakeen horrek? Bai, aurten adibidez, SoloLens betaurrekoekin lanean hasi gara, errealitate virtualarekin lan egiten du eta hologramekin lan egitea bideratzen du horrek. Gai gara, bertan ez dagoen horbaitekin hitz egiteko. Eta guk azalduko digu zer ikusten ari garen. Mikroskopikoan begiratzerakoan ikusi dezakegu ikusten ari garen hori eta beste norbaiti erakutsi bertan balego bezala. Beraz hori oso interesgarria da. Oraindik lanean ari gara, hori gehiago garatze aldera. Eta lan merkatuari dagokionez, zenba geratzen zaizu eta lan ikusten duzu. Tira, 2. Ikasturtea egin behar dut, gure zentruan desente laguntzen digute, lan bilasten garenean, 19 urterekin nik ez daukat nahikoa gaitasunik, ez da, prestatzen jarraitu nahi dut, etorkizunean lan bat lortzeko, baina jakina hori asko interesatzen zaigu, ze lehenbizi, aipatu dudan bezala, prestakuntza behar dugu, prestatzen jarraitu behar dugu, baina etorkizuna begira ikusten hasi behar dugu, nola jo lanera San Jose de Calasan zentroan nago, eta benetan oso pozik nago. Mutila asko dago, neska asko, ze behar bada zure kasuan kontrakoa gerta daiteke, ez da? Rajil eta Silbiari entzundakoaren arira, ez da? Bai, egia da, nire kasuan justu kontrakoa gertatzen zait, beraien sektore askoz gizonezkoenagoa da. Baina, gure kasuan, gure gelan, eta beste ikasturteetan ere bai, arlo sanitarioan badirudi emakumeak nagusitzen ari direla, eta gure gelan adibidez, 25 gara, eta horietatik 14 emakumeak dira, ez dago halako alderik ere bera zenbakietan, baina gehiago dira emakumeak gizonak baino. Bukatzeko? Aukerez hizketan ari ginean, enpleguari begira badirudi aukera desente daudela, zuen 3 arlo horietan, gainera,
prestatzen ari zarete, teknologia eta zaintza garrantzi handiko alderdiak direnak, baina pentsatzen du gazte guztie pentsatzen dutela, noizbait, guk egin genuen bezala, zeri jarraitu behar diozuen, bokazioari ala merkatuari, ez? Zuen kasuan, zeri erreparatu diozue, bilei, bokazioari, merkatuari, Mikel? Joan den urtean batxilergoa bukatu nuen eta orduan erabaki behar izan nuen zer egin, ezta, bizitzan. Eta, bueno, aukera bat egin behar da, bide bati ekin behar diozu, teorian behintzat etorkizunean horri eman da bizi beharko duzulako. Nire kasuan, erizaintza landu nahi nuen, baina notak ez zidan eman eta beste bide bati ekin behar izan nion. Beti dago kanpora joateko aukera edo beste karrera bat egiteko, beste gradu bat egiteko, arlo berean, baina beste bat. Eta aukera sortu zitzaidan gradu honetan sartzeko, eta horregatik nire bokazioa alde batera utzi nuen, eta erosotasuna bilatu nuen. Beste karrera bat, beste gradu bat arnezaken baino ninduen beteko. Rajin, zure kasuan, nire kasuan, iritsi nitzanean eta ikusi nuenean karrera homologatzeko denbora bat beharko nuela, ama naiz gainera eta bakarrik nago, eta orduan pentsatu nuen, ezin naiz zain geratu, ez? Eta ikusi beharko dut, nola egin aurrera gustuko bide batetik, baina jakina lan bat eskainiko diena, ze alabare kontuan izan behar dut. Beraz, hor aukera handia ikusi nuen ze gai zeuden, eta pentsatu gabe horretan abiatu nintzen. Silvia? Nik uste bizitza osoa lanean pasatu behar dugula, eta horregatik barrutik mugituko zaituen zerbait izan behar duela, ez motibatuko zaituena, ez egunero lan hori egiteko. Lanera joateko gogoa izatea, uste dute hori dela garrantzitsuena, ez hainbeste ez soldata daukadan, jakina, nik ere bizitza duin bat izan nahi dut, ondo bizi nahi dut, baina garrantzitsuena niretzat da, egunero joan behar denez, gustura joan ari izatea. Etxean zorioneko gara, zen, nire gurasoei asko gustatzen zaie beraien lana, ez zaia jola denbora asko horretan ematea, eta horregatik oso argi naukan, ez, txikitatik beti motibatu naute, beti galdetu ere, baina zer gustatzen zaizu, ez pentsatu inbeste zeintzu diren irten bideak, ez, hori ere garrantzitsua den arren, baina esan bezala, sinetxi behar duzu egiten ari zaren hortan, eta pozik egon behar duzu. Tira, grina, ze gozamena, ez da? Gozamena da entzutea, gaztea boi entzutea. Eta dirudi, bideratuta daukatela lan etorkizuna, gero bizitzan, gora bere asko egoten dira, baina prestakuntza bide bat hartu dute, eta irten bidea duten zereginak eta lanbideak munduko sorte guztia opari dizuet, eta dauzkatzuen esperantza hoiek bai lanerako eta bai bizitzarako ere. Silvia, Lajin eta Mikel, mila esker gurekin egoteagatik. Orain tartetxo bat egingo dugu kafe bat hartzeko, ordu erdi barru hemen egongo garain berriro. Media hora para el café y estaremos aquí, a ver que mire la hora que es, pues a las 12 menos cuarto. Amabiak laurden gutxian itzuliko gara, ordu erdi barru.
Leafs are taking it on the chin, down 6-1.
Beno, jardunaldiari ekingo diogu berriro, orain lan erreformaren ondorioetan jarriko dugu arreta. Han transcurrido casi 3 meses. Ia 3 hilabete pasatu dira lan erreforma indarrean jarri zenetik, eta hasiera-hasieratik eragina nabarmena izan da. Ikusten ari gara enplegua nola aldatzen ari da, zenolako bilakaera izaten ari den. Askoz dinamikoagoa barne produktu gordina baino, eta 27% lanpostuen eta kontratazioen 27% mugarik gabeko edo Laboral de España y en el vasco. Y se los hemos pedido a 2. enplegu mugabeak izan dira. Eta Federico Muñiz eta Javier Ramos gonbidatu nahi ditut, estenatokira, Txalo. Y Javier, aquí. Primero se los hemos pedido a Federico. Bueno, lehenbizi Federico Muñizek iritze egingo du SEPeko estatistika eta informazioko zuzendari orde nagusia da 2008tik hona. SISPeren ardura dauka, informazio zerbitzuak hartzen ditu, behatokia ere bai, ikusten da zenbat langabe dauden, eta Europar Batasuneko taldeetan edo ordezkaritza dauka, Federikok. Lehen aipatu da datuak behar ditugula erabakiak hartzen hasteko eta behar bezala ebaluatzeko ere bai. Ikustagun. Ia 3 hilabete gero zein den panorama. Egunon, Federiko, egunon Eba, egunon guztioi, eta mila esker gu ona gonbidatzeagatik Bilbora, Euskadira, egun fresko honetan. Ez zaituztegu datuekin zigortu nahi, baina balio bat eskaini nahi diogu. Lehen esan da datuak erabili egin behar direla, ez? Urre gorria, baina garrantzitsuagoak, baliotsuagoak baitira. Eta laguntzen dute ebidentzietan oinarritutako erabakiak hartzen. Maila estrategikoetan beharrezkoa da hori, ebidentziak ikustea, gero erabakiak hartzeko. Lan erreforma zer esan, konplexuak direla, baina hor badago oinarrizko ideia bat. Eta da, zerbitzu bat, jarduera bat, modu jarraituan ematen baldin bada, mugarik gabe, bai enpresa batean, bai erakunde publiko batean, hor lan harreman bat sortu behar da, baina horrek ere mugabea izan behar du. Hori egiten alda, batzuetan bai, beste batzuetan ez. Gehienetan bai, baina batzuetan ez. Hor badaukagu kultura bat ez da, denbora bat eman diogu, saiatu egingo gara lehenbizi, proban jarriko dugu, ikusiko dugu funtzionatzen duen ala ez. Baina enpresa batean, lehioak egiten baldin badituzte, produkzioan, ekoizpenean gora berak egongo dira, baina azken batean egunero atera beharko dituzte, eta orduan kontratazioak mugabea izan beharko du. Eta oso kasu zehatzetan, orduan behin-behineko kontratuak ere egin beharko dira. Tira, hori etzen horrela gertatzen ari, eta dualtasuna sortzen ari izan. Alegia, herrialde baten lan merkatuaren irudi horretan zenbak ziren kontratu mugabeak eta zeintzuk ez. Europar Batasunean 10% ziren, behar badago gutxiago ere bai, behin-behineko proktatuetan lan egiten zutenak, Espainian, bikoitza zen datua, 25 garai batean orain 20. Beraz, hori ezoikoa zen, uharte bat ginen gure inguruan. Eta
zeintzuk ziren dualtasun horren kaltea edo? Europatik esate zitzaigun, mundu funtsatik, diru funtsetik, OCDetik eta bar, beti esaten zitzaigun, dualtasun hori murriztu egin behar genuela, gehiagizkoa bai zen Europar Batasuneko handiena. Murriztu egin behar duzu, jaitsi egin behar duzu dualtasun hori. Zergatik? Ez dago esan beharrik, ez da? Ze langile baten eta enpresa baten arteko harremana baldin bada, mugagabeko kontratu bat, horrek onurak ekartzen ditu, pertsona hori, egonkorrago dago, hobeto dago, hobeto ulertuko du baitare enpresa, gehiago implikatuko da, enpresa horren erabakietan edo jardunean, eta alderantziz ere bai, enpresa horrek ikusiko du, langilea zaindu beharreko norbait bezala, ezta? Eta zenbat eta gehiago jetxi dualtasuna, gauzak hobeto egiten dira, hobeto funtzionatzen dute gauzek. Eta lan erreforma horretara dator. Esan nahi du, modu formalean eta zehatzean, zerbitzua, arreta, jarduera, mugagabe baldin bada, kontratuak ere halakoa behar duela izan, mugagabea. Eta hori gertatzen ari alda. Bai, argi eta garbi, bai, funtzionatzen ari da. Ze datuak agerikoak dira, araudien aldaketa hori egin denetik, aldaketak etorri dira, onurak etorri dira. Kontratu mugagabeak 5 aldiz biderkatu dira hilean. 2 milioi kontratazioren berri ematen zen hilero, eta horietik 180 aldi baterakoak izaten ziren. 150.000, 200.000. Horixe zen tartea. Orain berriz, apirilean eta maiatzean, batez besteko kontratazioaren 140 estatuan mugagabea izan da. Euskadin, batez bestekoa 60.000 inguru ziren hilean, eta horietatik 110 inguru mugagabeak izaten ziren. Euskadiko lan merkatua onduagoa dago, egonkorrago dago, eta esan bezala 9/11 izaten zen batez besteko proportzioa. Eta bi kasuetan, Espainiakoan eta Euskadikoan, 5 aldiz biderkatu dira. Bider 5 da orain datu hori. Eta norbaitek esango du, orain aldi bereko kontratazioak ezin baldin badira egin, mugagabeak izango dira, ez? Hori esango duzu, azter dezagun hori zehaztasun gehiagorekin. Lan merkatuak eskaintzen du, eskaintzen duena. Alegia, enpresa batek lanaldi osorako behar duenean, pertsona bat, hori egiten du, kontratu hori ematen dio. Eta, erreforma hau gertatu aurretik, zegoen datu hori, alegia, lanaldi osokoa, baina modu mugagabean hori jetxin da. Beraz, kontratatzeko modua gertatu da. Lehen behin-behineko edo hobeto esan da, jardunaldi murriztuan egiten zena hori ere jetxi egin da. Orduan, zentzu komunak idatzen gaitu hor beharren arabera egiten da. Lehen behin-behineko kontratua zirenak orain behin-betikoak dira, mugagabeak dira. Mugagabe diskontinuo deritzon hoiek, ez dira etorri lehen aipatu ditugun bi modu hoiek ordeztea, ez. Aldikako edo sasoiko lan hoietan beharrak sortzen direnean, orduan iritsi dira behin-behineko edo beto esan da mugagabe diskontinuo diritzon hoiek.
Kontratu mugagabe diskontinuak beraz. Eta hor igoera bat egon da. Kontratu mugagabe gora egin dute, eta hortik dualtasuna erortzen ari da. Denbora beharko du jakina, bi hilabete daramatzagu lanean erreforma honekin, hasierako hilabeteak karentziazkoak izan ziren, beraz indarrean sartu zen abenduan, baino lehenbiziko 3 hilabetetan karentzia fase hori izan genuen. Kontratazio maila globala, ikusiko dugu jetxi ingo dela, ze gero eta kontratu mugagabe gehiago daudenez, ez dira inbeste kontratazio egin behar izango urtean zehar. Hola, azaltzen dugu Euskadin datuak hain harrigarriak ez izatea, ez da lan erreformaren ondorioz. Ze hor portzentaia pixkat ezberdinak dira, esaten da Espainian 40% direla mugagabeak une honetan, eta gorakada horri dagokionez eta Euskadin 30%, baina zergatik lehen datuak hobeak zirelako Euskadin, Egoera, normalizatuagoa zegoen Euskadin, eta horregatik behar bada kontratu mugagaben biderkatzea ez da bostekoa izango, ez da? Baina, bai, bukatzen goaz. Amaitzeko. Lan erreforma funtzionatzen ari da ez bakarrik estatistikei dagokienez, baizik eta afiliazio tarteak ere, gorantza doaz, hau ez da nire arloan, gizarte segurantzako lankidena baizik, baina afiliazio tarteak gora egin du 20% inguru gora egin ere, eta behar bada hori da daukagun datu onena, gure lan merkatuan gertatzen ari dena. Baloi pilo bat utzi dituzu hor, gero gola sartzeko, saiatuko gara denbora hartzen. Javier Ramos daukagu, gurekin lan eta enplegu saileko aholkularia da, lanbide hobetzen, enplegu zerbitzu eta lan egin du beti, lan merkatuaren behatokiaren zuzendaria izan da, gaurko lanbideren oinarrian egon ziren zerbitzuetan ardurak izan zituen baita ere, baita lanbide.neten lanbideren lehen zuzendaria izan sortu zenean, eta lehenengo galdera izango litzateke edo eskatuko nizuke lehen parte hartze honetan, ea Euskadiren kasua orain egin den diagnosi horrekin, islatuta ikusten dezun, ala ez, eta gero, Federikok eman dituen datuen hoiei dagokienez, hausnarketa bat eskatuko nizuke, nolakoa da lan erreforma, ze lortu nahi zuen, edo etorkizunera begira ote dagoen, ez hainbeste datuetan sartzea, Federikok eman baititu, baizik eta hori osatzeko. Primero agradeceros la Eguno lehenik eta behin, eskerrak denoi hemen-oteagatik. Nik Federikok egin duen bezala ez ditut zifrak emango. Eta zifrak ez ematea ez da ere ihes egitea erreforma laboralaren inguru abarretatik. Hainbat gogoeta egingo ditut, hau da lan erreforma bat azken batean aldaketa bat da araudi batean, eta helburua du lan merkatua eraginkorrago egitea. Baina Ebarekin komentatu dudan hau prestatzean, eta nolakoa da gure lan merkatua? Ze merkatu dugu? Lan erreforma honek ze merkaturen gain jarduten du? Behin, inpaktuak ikusita, kezkatzen zaituen lehenengo gauza da, ze agertokietara hurbiltzen ari gara. Hau da, lan merkatua aurrera doa eta erreformak kojunturala ere bada. Eta ze eraldaketa ze etorkizuneko erreforma espero dira. Horixe prestatu dut, eta ideiak ezazteko, hementxe dugu diapositiba. Azken 14 urtean gertatu dena aztertuz,
Lan merkatu bat dugu Euskadin, ezakit orokortuta dagoen edo estatu osora estrapolatu daitekeen, eta ezaugarri jakien batzuk ditu. Lan erreformak horren gain eragin nahi du gaur egun, zer dugu jarduera tasa murriztua. Hori garrantzitsua da. Hau da, pertsonei dagokienez Euskadin tasa murritza da. Okupazioa mantentzen dugu. Hau da, hasi gara okupazio errekorrak izaten, baina 2008 antzekoa 14 urte pasatu dira eta egoera berdinean gaude. Langabezia handiagoa dugu objektiboki, garai hartan gutxiago zeuden langabezian gaur baino. Eta okupazio handiagoa dugu aldi baterako lanaldi partzialetan. Eta ikus dezagun, espero dezagun, lan erreformak hori konponduko duela. Gatazka gutxiago ditugu, hori da sortu duguna urte hauetan guztietan, parametro hobeak ditugu osasunean eta segurtasunean. Kontziliazio baldintzak hobetu egin dira. Biztanleria aktibo handia dugu kualifikazio mailarik onenarekin azken garaitan, pobrezia tasak murriztu egin dira, eta berdintasuna parametroa edo diskriminaziorik ez alda parametroak oso antzekoak dire 2008arekin konparatuz, eta soldaten erosmen ahalmena jetxe eginda ere. Bai, hori da gutxi gora bera Euskadin duguna. Hau da, honen gainean, erreforma bat dator eta hainbat gauza zuzentzera dator. Erreforma ambiziosoa zen, garrantzitsua zen, baina ez du faktore guztiengan eragiten. Zer bilatzen zuen lan erreformak? Asko luzatu gintezke gai honen inguruan zer nahi du, demoraltasuna zuzendu, Fedek komentatu du, eta gainera alderantzikatu negoziazio kolektiboa zailtzen zuten parametroak, ahalik eta lan baldintzak egokienak lortzeko enpresen malgutasunari kalte egin gabe, eta azkenik legeriara erteak sartzea hori da garrantzitsuena. Ze lortu da? Fedek esan duen bezala, merkalan hau orain egiten da ekainean, eta aurtxo bat besterik ez da, ez dio denborarik eman termino kuantitatiboetan aurrera egiteko. Kontan hartu ze kontatu mugabe dauden, Fedek esandakoa errepikatuko dut, joera oso positiboa da. Bigarrenari dagokionez, itxoin dezagun pixkat, ikus dezagunea araudi berri honek uzten duen lehen zeuden zailtasun horiek negoziazio kolektiboan zuzentzen joaten ote diren. Eta hirugarrena, iruditzen zait, lan erreforma honetan sartuzke arrakasta izango dela. Hemen, datu batzuk emango ditut. Pandemian, otsaila martxoan 2020, mundua erori zitzaigun gainera, ikusten zenuen urak nola ies egiten zizun eskuetatik. Bilatu genuenean une horretan datuak apirilean zenbat pertsona zeuden erten, ia 115.000 gutxi gora bera erten zeuden une horretan. Pertsona horiek guztiek izan zuten babesare hau erteak seguruenez denak langabeziara joango ziren. Beraz, lan merkatuak duen arazorik handienetako bat, estatu osoan, beti krisi bat dagoenan, enplegua suntsitzen dugula Europan gertatzen ez den bezala. Eta gero, 10-12 urte behar ditugu enplegu tasa horiek berreskuratzeko. Ertea, behintzat, da formuletako bat, Europan daudenak bezala, interesgarria odoluste hau saiesteko. Lehen ebak ere galdetu du, guk badugu lan merkatu hori, eta lan merkatu horretan erreformak eragin egin du kontzeptu horiekin, baina une honetan Euskadin norantz goa, zeintzuk dira agertoki horiek norantz mugitzen gara. Hemen zaudeten asko badakizue lanbiden eta sailean eredu ekonometriko bat dugula, futurelan eta predikzioak egiten ditugula. Une honetan ditugun aurreikuspena konturatuz dena ze hauskorra den eta ze horret denak ekartzen dizkigu hor dauden zenbaki horiek guztiak. Beraz, 2021 urtea bukatu genuen 945.000 pertsonekin, baina seguruenez, joerak mantendu ez gero,
enplegu maila 1.085.000 izango da. Ze gertatzen duko da datorren 10-12 urtean? Ba, merkatuaren aukerez gainera, jende asko irtengo da auzi demografikotik, erretiroengatik, beraz, aukera netoak, hau da, hor etorkizuneko lan erreformetan zaindu egin beharko ditugu 600.000 inkorporazio, lehen hemen zeuden ikasle horien kasuan 600.000 enplegu aukera non hor sartu behar duten. Baina lehen komentatu dugu, joan den urteko biltzarrean, azaroan, Anton Kostak parte hartu zuen, eta esan zuen batzuetan garrantzitsuena ez da helmuga, baizik eta transizioa, nola lortzen duzun pilotatzea. Beraz, ontzi hori aukera horiekin guztiarekin gidatzea, horrek behartuko gaitu kontutan hartzea, prozesu horretan, eta etorriko diren lan erreformakin doikuntza kompetentzialak egin beharko dira, gainera profesionalen defizitak egongo dira. Gaur egun baditugu, ikusten ditugu, baina ez dugu modu orokorrean ikusten, ez dira sektore guztietan existitzen. Beraz, baliteke, eremu geografiko baten egotea, Euskadin eta okupazio batan eta sektore batean, baina olio mantxa bada azten doana. Eta gero bat dugu azelera gailu bat, hau da, batzuetan etxean, ematen du, aitari zutela inoiz kasurik egiten, ez? Hau da azeleratzailea. Kontutan hartu behar dugu, eraldaketa horretan, aukerak sortzeko Europak markatzen digun bideari jarraitu behar dugu. Escenarios, qué nuevas transformaciones, qué reformas. Algunas enseñanzas sí que nos trae esta. Horrek irakaspen batzuk ekartzen. Creo que si tuviéramos que hacer un análisis del Analisi bat egin beharko dugu, 2021 zehar gertatu zenaren inguruan, mundu guztiak pentsatzen zuen oso komplexua zela. costes tremendos, que eso no podía ser. 3 meses después de la 3 hilabete gero, onertu ondoren, naturaltasun osoa ikusi genuen. Hau da, inolako traumatik gabe ikusi genuen. Eta ez dugu egon behar zain esateko. unos costes inalcanzables también. En ese sentido, si tardamos tanto en producirlas, pues la productividad de gobierno, como la entidad que pone la mesa y los agentes sociales que intenta llegar a esos acuerdos, reconozcamos. Eta, kontutan hartuz batez ere, frogatuta dago hori bideragarria dela. Eta egia da, oraindik ere ez ditugula daturik. Ez dugu informazio sendori jakiteko norantz goazen. Baina nik bai pentsatuko nuke une honetan langabeziaren egoera, denboraltatasunaren egoeraz gain, beste elementu batzuk gelditzen zaigula kalitatea dagokionez, lanaldi partzialak, soldatak, eta uste dut prozesu eraldatzaile bat dagoela eta hor eragin behar dugula lan erreformarekin. Zer esan nahi du lan faktoreak belaunaldian eta aberastasunaren banaketa, eta baita ere pertsonalki uste dut berantz kotizatzen duela. Uste dut gaur egun paradoxa ekonomiko batean bizi garela. Zu unibertsitatean sartzen ginenan mundu guztiak esaten zizun, ondasun bat gutxi dagoela, orduan prezioa igo egiten dela. Saldatak ez dira igotzen. Eta segurunez erikusia du, esan dudanekin, ez dago salarioa saldatak igo nahi zituzten enpresen kasua, baizik eta, hau da, ze aberastasun dagoen, ze banaketa egin behar dudan, hori berantz doa. Eta gaur egun teknologia kapitalak bultzatuta, seguruenez, askoz ere protagonismoa handiagoa du. Hor, uste dut erronka dugula datozen urteetan, uste dut hor aplikatu behar ditugula datozen lan erreformak. Federico, azken gogoeta honi dagokioniz, soldatak berantz doaz. Eta zuk ere hola ikusten duzu, edo badauz azalpen bat azalteko zatikan jeisten diren soldatak. Hau da lan eskasia dago hainbat lan postutan, baina soldatak igo ordez, erantzuna da ez dudala erantzunik. Errealistak izan behar dugu, eta apalak. Ez dut erantzunik. Eta seguronez ez da faktore bakar batengatik. Denborak aldatzen ari dira, eta azken urteetan
oso bizkor ari dira aldatzen. Ikusi dugu gauzak, sekula susmatuko ez genukenak. 3 hilabete gelditu gara etxean, ez ere egin gabe, eta konponbideak aurkitu ditugu. Batzuk babesa izan dute estatuaren aldetik, beste batzutan gure burua berriro asmatu dugu. Erabaki dugu berbada aurreko bizitzak ez gintula asetzen, edo bai. Argi dagoena da, belaunaldi berriak, ikusten ari garen neska mutilek, beste gauza batzuk baloratzen dituztela beren denbora, bere bizikalitatea, baloratzen dituzte harreman pertsonalak, familiartekoak, beren aisia. Behar bada gure belaunaldian, beste gauza batzuk baloratzen genituen, mantxoago ateratzen ginelako familiatik, eta ez zitzegun ajola 10-12 ordu lan egitea diru gehiagoren truke, orain ez gaude egoera horretan. Bera kulturfaktoreak daude, ekonomikoak, eta baita ere la merkatuaren bilakaera nolakoa den, ze prestakuntza behar dauden, eta horren bukatuko du nondik doazen gauzak. Administrazioa garen aldetik apalak izan behar dugu fidagarriak, ahalik eta informazio gehiena bildu behar dugu, eta modu adimentsuan zabaldu. Denboraltasunaren alderdiak egiaztatu ondoren, hau da, partzialtasuna adibidez, hau da, aldatzen ari da lan merkatua, hau egintzen prekaritate mota baten kontra egiteko, aldatzen ari da prekaritate mota, badugu, baina beste modu batean deitzen da. Bueno, kalitatea, prekaritatea, balantzaren bialdea jartzeagatik beti egon da. Une honetan denboraltasuna zuzentzen bada ez du esan nahi bestea gehiago denik. Aurreko mailan datu batzuk begiratu ditut. 16% da Euskadin une honetan lanaldi partzialak dituzten langileak. 26% da gutxi gora bera kontratazio volumen egonkorra. Hau da, denbora partzialekoak direnak, eta 45% da lanaldi partzialean daudenak, eta hori ez dute, onartu nahi ez dutenak. Bez hori kontutan hartu behar da hurrengo erreformetan, eta partzialtasuna Europan askoz ere handiagoa da kuantitatiboki hemen, Euskadin, Espainian, baina ez duzu nahi ez duen jendeak, beraz, ajuste pertsonal eta profesionalak uzten dute, eta soldatak nik ulertzen dut, beharrezkoa dela, soldatei erreparatzea hemen lehen komentatu dute. Batzuk esan dute, gutxi ordaintzen da, bai Silbiak esan du, bai gutxi ordaintzen da, hori objektiboa da, ezin da proposamen personal eta egin ezaugarri horiekin soldatan, baina enpresek bizi duten egoera berbada hori da. Hau da, zin dira koste asumigarriak. Hau da, lortu behar dugu egoera hau ikusi nolak egiten duen atzera egoistak izanik kontsumitzaileak gara. Eta ez baditugu diru sarrera horiek, kontsumitzaile eskasak izango ditugu. Gero prekarietatea, hor dauden formulak dira. Tirita bat jarri da horren gainean, baina ikuspegia da nola zuzentzen ditugun besteak. Javierrek esan du, urrengo etorkizuneko erreformak nolakoak izan diren. Erreformak gehiago egongo dira, hau kostatu den guztiarekin, eta hainbeste kostatu izan da, ia juliganak gehala. Egia esan, gehiago egongo da, eta non jarri beharko da fokoa. Bueno, nik uste espero dut lan erreforma honek iraun egingo duela 2008ko krisiak langabezia bitik 5 milioira eraman zuen, adierazle makroekonomiko guztiak, ikusten dugu 1 milioi bat pertsona daudela oraindik ere egoera horretan. Eta nik erabat sinestutan nengoen hori orban batzela, ez ginera 3 jetxeko, eta jetxekara berriro 3 milioira. Estatistikaz ari naiz besterik gabe. Beraz, enplegua mantetzearen aldeko apustua, eta lana duintzeko apustua, eta lan esparru egokiak mantentzea, horrek
kostu badu, bai horrek dirua kostu du Europar herritarraren aldetik, hori den gure zergetik ateratzen da. Baina, espero dezagun erantzukizun hori, gure dirusarretik zerbait gehiago ematea lan egoerak mantentzeko. Eta baita ere legeria esparru egonkor baten barruan, espero lagunduko digula, nik espero dut lan erreforma honek urte batzuk irango duela. Biak zaudete enplegu zerbitzuetan, eta orain enplegua zokan gaude, prestakuntza zokan. Egingo duzu egoko eta bat ez dugu denbora askorik, hau da ze desajuste dagoen eskaintza eta eskariaren artean. Hau da, badaude profil batzuk enpresak berrituztenak eta gaur egun arkitzen zailak direnak. Azken txosten batut, Confebaskek egindakoak eta esaten zuen, kontratazioaren areagotzearen horretan, kontratatu nahi duten enpreseneko 76ak arazoak dituztela horretarako. 98%ak zailtasunak ditu kontratatzeko sektore batzuetan. Hori gertatzen da, hori ikusten duzue zuek, eta ze arlotan bereziki. Eta zergatik uste duzue, ez dakit, behar bada pila jantzi berritu hemen gauden guztiak. Bueno, hau ekonomia esaldiak dira, merkatua ez da gardena, ezin ditugu 110.000 lagun langabezian eta desajuste hauek izatea. Ez da gardena, segurenez, enpresen beharrak egon badaude, hezkuntza sistema egoki bat dugu, ez da txarra, eta ona da, eta jendea, kompetentzia eta eduki baliozkoekin ateratzen da merkatura, baina merkatua ez da gardena. Behar zehatzak ez dira ondo ezagutzen, eta batez ere ajuste denborak, batez ere zerbitzu publikoetan, hobeto landu behar dira. Hor uste dut egon daitekela margina. Hezkuntza sistema zuzena da, la merkatuan gardenagoa, enpresen beharrak ezagunak izan behar dira, eta gero ajusteak, politika aktiboen tresna guztiek lagunduko dute. Eta Fedek esan duen bezala, juligan gogotsu bat naiz eta seguranez, etorkizuneko erreformak bihurtu beharko dute merkatu hau gardenagoa. Denboraz kanpo gaude, eskerrik asko, azkar esango dut. Hemen ez bakarrik IKT-an, baizik eta logistikan, zerbitzuetan, zaintzan, osasun arloan, garraioan, hor zailtasunak daude, hor lana egon badago. Zergatik daude bakanteak? Batzuetan ez dagoelako kualifikazio nahikorik hautagaien artean, ez daudelako soldata egokirik, kontziliazioa konplikatua delako, horiek dira arrazoiak. Gaindituko dugu, nik uste dut, merkatua egokitu egingo dela, azkenean lan egin behar da, bizi egin behar da, eta jakina gure lana da, ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzea, enplegu arloan. Eta horrela neurriak hartzeko eta beti ere laguntzeko. Beraz, zerbitzu publikoek ez dugu agatxo magikoa, baina bai lagundu dezakegula. Bueno, pues, hasta aquí la... Onaino lan erreforma datuetan ez da gehiagirik egon, baina bai gogo eta interesgarri batzuk. Eta egia esan, ez dakit zuetako biek zindek esan du, urteren bat beharko dugula, itxoin beharko dugula ikusteko ea eraginkorra den edo ez lan erreforma. Eta ze alderdi aldatu beharko lirateken urrengo erreformetan. Ni juliganismo horrekin bat egiten dut, eta ze konfiantza eta optimismo erakutsi duzuen Federico Muñiz, Javi Ramos, mila esker zuen parte hartzeagatik. Oazen izlariarekin, hori hartuko dut, Alfonsoren txat. Orain arte, ikusi berri dugu lan merkatuak osasun ona duela, kontratazioak mugimendu handiko unea bizi duela, halaber gure ekonomiarako ezinbestekoak diren 3 eraldaketek enplegu aukera asko irekiko dituztela. La pregunta es, ¿cómo podemos? Galdera da nola, zer egin dezakegu, guk nola baliatu gaitezke aukera horietaz. Ez dugu begien bizaten galtzen, hemen
prestakuntza eta enplegu azoka batean gaudela. Euskalduna Jauregui honetara enplegu lantzaderetako jendea pertsonak etorri dira, une honetan enplegua bilatzen ari garenak eta haien gana zuzendu nahi dugu orain. Eta ustegu denoi oso ondo etorriko zaigula lanean ari garen guztioiz gure kompetentzien bizitza laburra da eta etengabe presatu behar dugu eta birkualifikatu behar dugu. Beraz, orain Alfonso Alcantara dugu, 30 urte darama izlari gisa lanea, eta zorroztasunez, eta gogotsu, eta taldeen motibatzailea da. Eta bera psikologia sari bikaina lortu du, enpresa askorekin kolaboratu du, bere marka digitala da abildua Joriento, 200.000 jarraitzaile ditu, eta berazken liburua da super profesionalizena du. Laguntzen die profesionalei bere helburuak lortzen eta eraginkortasuna lortzen. Alfonso izlari oso iradikitzailea ekarri du, oso ondo datorkigu. Etzazu soilik ogibide bat ikasi profesionala izate. Ogibideak aldatzen dira, baina gaitasunek irauten dute. Alfonso, hitza duzu nahi duzunean. ¿Qué es un experto? O una... Zer da aditu bat? Aditu bat da hemengoa ez den edozein. Adibidez, ni aditu handi bat naiz hemen. Zergatik, nire Kordobatik 800 kilometrora nagoelako. Eta hemengo norbait izango da oso aditua Kordoban balego. Beraz, ospeak garrantzia handia du, norbait kanpotik etortzen denean. Galdetuko dizuet. 5 igel osto batean zeuden, eta batek jauzi egitea erabaki zuen. Zenbat gelditu ziren? Optimista izan ez gero, esan genezake bakar bat ere ez, besteak batek saltu egin zuelako eta besteak, venga, guazen. Pesimista izan da esango nuke 5. Bueno, Kordoban bero handia egiten du, bai ez, ezagutzen duzu Kordoba. Eta batek jauzi egin behar badu, beste lauek esaten diote, noazoaz. Ze premia dugu jauzi egiteko? Pentsa, 5 gelditu ziren. 5 gelditu ziren, ze egitea erabakitzea ez da egitea bezala. Eta zuek ideia asko entzun dituzue, proposamenak zuren lan arlotik badaketa aukerak bilatzen ari garela, irtera profesionalak eta aplikatu nahi duzue. Batzuk, duela 20 urte daramate dibortziatu nahian. Ze erabakia bat hartzea motibatzailea da. Hau da, nik nahi dut nire konfort gunean egon. Beraz, zer egin dezaket? Gauzak erabaki. Ez nago pozik nire bizitzarekin, erabaki dut aldatzea. Ez nago pozik nire lanbidearekin, erabaki dut lanbidez aldatzea. Ez nago pozik nire administrazio publikoarekin, erabaki dut aldaketak egitea. Baina bitartean, zein da moraleja? Ozin da irakaspenan psikologoan naizen aldetik, motivazio eta animo hitzak askotan hasten ditugu. Motivazioa ez da animoa izatea, motivazioa da motibo bat izatea. Nik gaur oso goiz jaiki naiz, egiten dudan bezala, aurkezpen bat dudanean, eta, nola jaiki naiz? Pozik, goizeko 6etan? Animatua jaiki naiz? Jaiki naiz gaizki. Baina, ala ere, jaiki naiz, motibo banuelako, arrazoi bat, eta horretik motiboak garrantzitsuak dira, animoak gora berak ditu, baina arrazoiak irauten du. Horrela iritsi zara Jauregira? Erritmo biziz iritsi zara? Lanera horrela joaten zara edo horrela? Kompetentzia zizketan ari gara, eta lehen izlari batek esan du, kompetentziak zehaztu egin behar direla. Hau da, optimismoa izan behar da, optimismoa hemen dago. Emozioak sortzea erraza da. Nik jartzen dizut profil hau eta ja animatu egiten zara. Eta gainera musikatxo bat jartzen badizut, animatzen zara. Bidea zarpegitxoa jartzen, eta zeren eskek, zarpegia jartzen duzu. Emozioak sortzea erraza da. Baina emozioek gutxi irauten duten. Hau da arazoa. Ze ari garenean kudeaketa emozionalaz, gure emozioak kudeatu egin berri dira. Baina beti ere merkatuaren araberakoak dira, gertatzen zaigunaren arabera.
Zenbat irauten diguten emozioak? Emozioek gutxi irauten dute. Emozioek gutxi irauten dute eta motivazioa oso espezifikoa da. Nik daukat pantalla batera begiratzeko jokabidea beharrezko denbora minimo horretaz eta gero nire egoera animiko normalera itzultzen naiz. Zein da irakaspena, animo aldatu egiten da, baina motivazioak iraun egiten du. Eta garrantzitsua da hau berriro kontan hartzea, eta hemen garrantzitsuena da printzipio psikologiko bakarra. Pertsona bat animatua dagoenean ez dago motivatua, badago jende asko animatua dagoena inolako arrazoirik gabe. Bueno, motivatua, Martin, zu motivatua zaude, esango lioke nagusia zertarako? Zertarako egon behar dut motivatua? Pertsona motivatua denetarako? Hoi arriskua, ez? Hau da, motivatua zertarako. Beraz ikus dezagun. Ze, emozioak zer ikusia du animarekin. Nahi baduzu zure buru animatu, hartu erritmoa leku guztietan. Hori aholku hona da. Baina, motivazio nahi bali baduzu jartzaite jazarpen moduan. Zerbait lortu nahian. Nik Javier eman dituen datuak, bai, Javier, bai. Motivatu egin naute, datu batzuk motivatu egiten zaituzte. Hau da, iPhone baten eskentza dago 100 euroan. Horrek motibatzen zaitu ezta? Informazioak berez motivatu dezake helburu bat iradokitzen duelako. Beraz, laburbilduz, motibo bat arrazoimen nahi baduzu, jartzazu helburu bat. Eta hori delandu behar dena. Bueno, zuekin lanean ari naiz, aukerak bilatzen dabiltzan pertsona bazinete bezala, baina hemen metodologia asko dago azpian denoi balio diguna. Eta nahi nuke ikustea nola lan egiten dudanik edo zen profil zuzendariarekin, ikasleak izan, zuzendariak izan, hau da, zuk lanbideziketako ikasleen arreta mantentu bazakezu 15 minutuan gobernuko presidente izan zaitezke. Zein da zure jo puntua? Zein? Nik talentua 8 gaitasunetan laburtuko du. Ja sartu du motivazioaren gaia, ze garrantzia duen motivazioak, helburuak sortzearekin, asko gustatu zait neska hori esan duena, nik bizitza ona nahi dut, nire gurasoek hala dutelako. Zuk erreferentzia bat duzunean, helburu bat ezarrezakezu, zure gurasoek bizitza kaskarra duzunean, badute zuk ze helburu ezarrezakezu, ez badukazu erreferentziarik. 8 gaitasun talentoaren inguruan. Bueno, nik dena eman dut orain arte, hemen dago hitzaldia zuentzat, baina bueno, badago kompetentzia bat, gaitasun bat oso garrantzitsua. Motivazioaren kudeaketa. Zuk zure baliabideak nola antolatzen dituzu zure eguneroko bizitza motibatua egoteko, bueno, saiatuko naiz azkarra joaten denbora gutxi dudalako. Baina motivazioa kudeatzea ez da emozioa kudeatzea. Bai? 2 aurkezpenarekin lotuta dauden eskumenak edo gaitasunak. 3 okupazionalak edo espezializazioa dagokionak. Bai, garrantzitsua da komunikazio gaitasuna, adimen inteligentzia emozionala ere garrantzitsua da, eta gero gaitasun teknologikoak daude. Enpresek, adibidez, matematikariak berrituzte, beraz, zientzia dakitenak ere nahi dituzte, logika dakitenak nola ikasi, bueno, denok duzue arkatza eta papera, zegero ikasiko dugu marrazten, 6 bilaketa eta irisgarritasuna, nik gaitasun asko ditu, baina nola aurkitzen du nik nahi dudan aukera, ze jende asko gaitasun asko ditutu. Baina jakin behar da, zu guapo izantatzezke, baina bikotekide aurkitzen saiatu behar duzu. Beraz, eraginkortasuna, produktibitatea eta azkenean gaitasun sozialak eta networkinga. 30 minutuan ez dut ezer agintzen, baina ondo goaz, ezta? Hau gaztei gustatzen zaie eta zue gaztea zarete, ezta? Bai, gazteek gifekin lan egiten dute. Ez niri ezer kontatu, jazu gif bat, nik aldetko nieke. Programa gustoko duzu? Ez dut zuen erantzunik espero. Gustatzen ez bat zaizu. Ez da ezer gertatzen, baina aurrera jarraitu aurretik
Bueno, pues nire liburua irabaziko duzue, eta Aintzin Solasa Erristo Mejidek egin du, eta hori da garrantzitsuena, ezta? Eta adi egon baldin bazarete, arreta gehien jarri duenak liburu papereren emango du. Eta gero, marraztan ikasiko dugu. Ze egiten ari naiz guztia esaten dudanean, esperantza batzu sortzen ari naiz, ezta? Lider bat zarenean, esperantza horiek sortu behar dira, ez da, gero, jakina, horiek bete egin behar dira, baina hori ja beste kontu bada. Bueno, norbaitek aldun behar baldin badu, arrakastaren zergatia edo sekretua azalduko dizuet. Atera eskua eta eskuin aldera jarri. Esfortzurik ez egin, ondokoaren gana, baina zuen konforgunean, Bai, urbildu zaite pixka bat, bai, ukitu. Ondoko albali baduzue, esfortzu behierik egin gabe. Ai, ze sensazio, sentipen ona, ez da? Eta norbe pensatzen ari da jori, jaken izan manu beste nun baite xeriko nintzen. Kontuz, ez dugu bukatu, Utzi hor besoa, zer daukazu eskuinean? Enplegua emango dizu norbait, eta horretarako zerbitzu bat eman beharko, zuega, masajetxo bat eman beharko diozue. Eman masajetxo bat. Hemen badirudi gogo handirik ez dagoela, Goazten ezkerrera. Eskuineko ajetxi eta ezkerreko beso hartuko dugu, eta masajetxo bat emango diogu ezkerrekoari. Ondo, eskerrik asko, txalo bero batzuentzat. Nik galdetuko manizue. Nolako izan da zure masajea? Nola duzu izena? Jaime, nolako izan da masaje hori? Bai, hobea izan zitzeken, santzazu egia? Bai, esku leunegia ikusi diot. Jakina, dinamika hau konplexuagoa izaten da, zuti jartzen gara eta baina ez dut luzatzen. Orduan hemen eskatu dute zerbitzu bat ematea. Nork egin du hori ondo? Edo norri bilida, mantsoago, zeinek eman du benetan? Norbaitek benetako masaje bate eman du, norbaitek benetako masaje bate jaso du? Zu bai? Ez oso ona jaso duzu, ze ondo, rollo ona dagor. Zein da hemen ondorioa? Lortu nahi dituzun gauzatako asko beste norbaiten esku daude, baina jendeak zuri lagundu nahi izatea hori zure esku dago. Gogoratu igelura, norbaitek esango du, masaje bat eman behar duan super masaje bat emango dute, eta ikaragarri erlaxatuko zara, eta bestatek esango du, Gogoratu hauntza, tximinoa, eta, sartuko da norbait esango du masajea, eta behar den guztia. Beraz, gaitasuna berbera da, baina profesional batek erabatera emango du, beste batek beste erabatekoa. Berriro ere igeletara guaz. Eta horregatik gero gogoan izaten ditugu masaje honak eman dizutenak, ez da? Hori besterik ez duzu etxeran emango, hori besterik ez duzu gogoratuko. Hemen dauzkagu 8 gaitasunak. Bigarrena marka aurkezpena izango izateke. Bietako bat Espainiako erregea da. Kongreso batera gonbidatu ninduten, eta, gero argazkia bidali zidaten, eta nik esan nuen, zer egingo dute argazki horrekin, sare sozialetan jarriko dut, eta geroztik labaldiz gehiago hasi zaizkit deika. Zergatik, ez dutelako, enpresek ez dute ulertzen izan egiten dut, baizik eta, nola ikusten da. Javier lehenbiziko lanbideko zuzendaria izan zen. Ona izan zen ez, ez dakit, baino bere aurkezpenak adierazten digu, ona izan zela. Ez ezer esan, Javier. Zergatik, denok denbora gutxi daukagulako eta oso gutxi dakigulako zein den besten ospea, ez da? Eta hori zertan oinarritzen da, zen agikeriaz interpretatuko duen horrek ondokoa. Eta zu galdetuko zuen, ni hau zergatik dago hemen, ez da? Zaila baldin bada balioa ebaluatzea, zure balio izango da bestek uste duten hori, ez da? Eta masajeetan, berdin interpretatuko genuke.
Nik esan dezaket izlaria naizela, baina asko zobe izango litzateke irudia erakustea. GIF, bideo, audio, horixe nahi du jendeak. Ez du ezer nahi, ez du nahi ezer azaltzea. Esatea. Baina argazki horretan ez da ikusten izlari ona naizenik, baina, bueno, ala dirudi eza. Hor katea oso bat dago ospeari buruz. Orduan, profesional jokatu nahi baldin badezu, itxura profesionala eman beharko duzu. Hiena izan Antonio Alcántara, Alfonso Alcántara baizik, baina bezero batek, askotan ala deitzen dit, ez da, kalte handia egin dit, telesail horrek eta esaten diate. Antonio, zure izlari bat behar dugu, eta nik erantzuten diete konforme, mertxe, zeri buruzkoa nahi duzu izatea. Baina, gaitasun hori garatu baldin baduzu, orduan behar bezala aurkeztu behar duzu zure burua. Nola jarri dute antena bat 5 minutuan. Gizon hau antenista da, abieratako daude, ez? Bideo egiten dutenak eta egiten ez dutenak. Me he propuesto montar esta antena en 5 minutos. Lo voy a probar. Venga, ¿me seguís? Era un plastiquito que hay que quitarlo. Por cierto, el vídeo es malísimo. 7 urte geroago, bideoa etzan ona, baina hori ez da bere lanbidea, ikusten duzu horre itzala daudela, baina ez zergatik kontratatuko duzu bideo egile oso ona dalako? Ez, antenista arrakastatsuena dalako. Profesional hobea alda beste batzuk baino, ez dakit. Baino beste batek hori hobetu dezake. Pero ya con la primera... Hobetu du, baina ja lehenbiziko horrekin lortu bazuen nahi zuen hori. Abur bilduz, gaitasunez hitz egiten dugunean, ez da inbeste denbora behar komunikatzeko, marka sortzeko eta barez, jendeak ez dauka denborarik zuri entzuteko, baina zuk erakutsi dizkiozun perlatxo hoiek aukeratu behar duzu. Zertan zara ona? Javierren aurkezpen eruditu zait, 5 perla zituela, 5 gardenkitan. Eta, gustatu zait, nola egin didaktika, baina bere ez da komunikatzailea. Baina lortu du lanbide hobea iruditzea niri. Noski, lanbidek kontratatu nauen ez, zoragarria da ez. Ondorioa, kurrikulumak ez dauka garrantzurik, garrantzia daukana da erakusten duzun hori. Con el móvil, con el portátil, diciendo, mira, yo soy especialista en limpieza, no limpiador, especialista en limpieza, mira, aquí me ves limpiando, aquí me ves comprando los productos, aquí... Todo el mundo tiene que comunicar mejor y forma parte del trabajo. Hobeto komunikatu beharra dago, hori lanaren parte bata. Gaitasunak beraz. Motivazioa, alburuak, aurkezpena guztiak garrantzitsua da, baina orduan erabaki behar da zertan izango naiz ona. Hau oso ona da, gizon hau oso ona da zertan. Zer jola zaigu zertan ez den ona, zer jola zaigu ondo egiten ez duen hori. Eventia enpresak antolatu du hau, eta izena bera egokia da, ez lehenbizikoak izan ziren, izen hori erabiltzen, marka hori erregistratuta daukate, eta bar. Nik teknologia enpresa batean egiten dut lan, 1000 langile ditu, Asian estatu batuan, eta bar, singular, burtsan dago, eta administratibo baten bilabiatu ginen, ze, arazo bat dago, zeren bilabiatu gara, administratibo eskatzen dugunean. Ze lanbiden izenak ere, bitxia dira, zarkituta geratu dira. Zaila dira, definitzen, ze esan nahi du administratibo izateak, administratu egiten duela? Gaitasunak ebatu behar ditugu, administratibo hitza oso orokorra da, garai batean 400.000 lagun hartzen zituen talde horrek, hemen.
Claro, baina etzegon zehaztuta zertzan. Ez gaitasun eskatzen genituen bat, nomina plus maila altuan, ze, bueno, nominak kudeatzen ari ginean, enpresa barruan, kanpora bidali gabe, eta bigarrena zan, ingresa izatea ze bat. Bueno, animatzeko jartzen du ze bat, bere ze bi izan. Baina hemen garrantzitsua zeukana zen, telefonoz, ingelesez hitz egiteko gai izatea Amerikarrekin, ezta? Hor daukazue, ze aldea dagoen, ezta? Administrari baten bila, zabiltzala esan behar esatea, begira, bi gaitasun hobe dituen norbaiten alde abiatzea. Esan beharrean, zoriontsu egingo nauen norbait nahiko nuke, hori esan beharrean, eta hori oso orokorra da. Hori esan beharren zaunioko, nahi dut, esperiotera etorri eta nerekin ez dakin nora bazkaltzera joango den norbait. Horrelako norbait, beraz. Enpresaek ez dituzte administrariak bilatzen, ez dituzte administrariak bihar, baizik eta gaitasun administratiboak. Mekanografia adibidez, hori gaitasun bada? Jakina, oso garrantzitsua. Ze, 500 letra egiten badin behituzu eta nik egun, zu 5 aldiz azkarra egingo duzu. Eta teklatuekin lan egiten dugu, ez dugu egiten, beraz gaitasun garrantzitsua da, eta ez dago hor, baina jakintzaten ematen da. Beraz, lanbideak aldatzen dira, baina gaitasunek aurrera jarraitzen dute. Beraz, lanbideak ikasi behar dira, baina batez ere profesionalak izaten ikasi behar dira, ze lanbide horiek aldatzen joaten dira. Eta askotan entzuten ni jende polivalentea nahi dut, baina zer da polivalentzia? Zer da, espezializazioaren kontrakoa? Bueno, nik esan dezaket mekanografia, hizkuntzak, bezeroi arreta eskaintzeko aplikazioak erabiltzen ditut, eta bar. Hoi esker, zer egin dezakezu? Leku askoz gehiagora iristeko gaitasuna, matematika, programazioa, hizkuntzaren bat. Bueno, gero egokitzeko gaitasuna egongo da baita ere. Galdetu diozuen eska bati zer egiten zuen galdetu diozue eta nola iritsi izan programazioa eta berak esan zuen. Bera ingeniaria zen, ingeniaria informatikoa zen bere herrialdera eta esan du, bururatu zitzaidan. Nola? Bururatu zitzaidan ez, zure gaitasunen barruan, edo zure gaitasuna dutu zen dituen beste batzuekin. Eta horrela askoz urrunago iritsiko dira. Beraz, polivalentzia ez da espezializazioaren kontrakoa, baizik eta erraz espezializatzeko gaitasuna. Ingelesarekin gertatzen da, ez da? Beharko duzu, urte bete, 2 urte, 5 urte, beste herrialde batean lan egiteko, baina lortuko duzu. Espezializazioa, txokolatisimo.com. Ze multinazionaletako marka da, neska honena, Sevillakoa, bere amak esan zion ezertan ari sartu sukaldaritza ikastaro batean. Motivazio hori bazuen ez, animorik ere ez, baina amak esan zion, sartu zaite ikastaro horretan, eta hortik abiatuta, gero sukaldaritzek hasi zuen, gozogintza eta txokolatean espezializatu zen. Ze gogoa, ez da? Motivazioa sortu zaizu, ez da? Eta espezializatzea, enkasilatzea da, mugatzea. Ez, espezializazioa da, azken helburua. Eta behar bezain beste espezializatuko gara. Esterrek soilik txokolatea egin dezake, horretarako gai bakarri da, eta zergatik azaltzen da txokolatisimo marka horrekin aukera galtzen ari da? Ez. Horrek lortuko du. Nire motivazioa zein da hona etortzerakoan, gozotegi jakin bateko bolloak edo pilak jatea. Eta gero dator lanbide. Baina hori egiten duelako ez dut beste opili jango, ez, hor zabalduko da ospe hori beste gauzetara.
Hemen ikusten duzue Ester zer herrialdetan ari den lanean, ze Sevillakoa izan da ere, bueno, Inglaterran ari da lanean, horregatikan fruta asko ikusten dugu, hemen badaukagu, bai, eta ez diogu horri azukari bota behar, baina tira, azken batean espezializatzea ez da zeure buruari muga jartzea, baizik eta munduari zer espero dezaken esatea, horixe da. Nik ez dut nire buruan leku jakin batean kokatu nahi, bueno, behar egingo duzu beste zerbait, baina merkatuak horixe eskatzen du profesional espezializatuak. Bezeroak oso pijoak gara, alako pilak nahi ditugu, gurinezko opila nahi ditugu zubik aldaikoak ze gertatzen da. Ez dagoela Espainia osoan besterik, bueno, bai, baina nik horixe nahi dut. Beraz, galdera izango izatek eta zertan izango zara ona. Balio du administraziorako gazteentzat denentzat balio du. Ondo goaz? Mono como las cabras, ¿no? Competencias tecnológicas, fijaros. En 2006... 2006an, Ana Barbeito, bueno, nik ezagutzen du, kasu errealak dira, eta LinkedIn hor dago, baimena daukat aipatzeko. Arkitektura maituzun 2006an Ana Barbeito, zer irutze zaizue urte hori? 2008a gogoan daukazue? Zer gertatu zen? Era grina dauka, hizkuntzak arkitekturako lehenengo lerroan, lehenengo postua lortu zuen, baina lortzen dituen lanpostu guztiak oso prekarioak dira. Eta 2014an beste ikasketa batzuk egin zituen, aplikazioak multiplataformatan garatzeko prestakuntza egin behar izan zuen. Zer gertatu da? Zein da ondorioa? Ni enago bokazioaren alde, esaten da, bokazioaren zain egon behar zu, bai, baina non dago galdetzen dut nik. Aurrei gaztei galdetzen diezu, zer egin dizu ez dakite. Alfonso, haze izen ederra. Zuk orain egiten diozunari utziko bazenio, zeingo zenuke, ez erantzun. Zerreixa da esatea, jarraitu, zure bokazioari, zure grinari, baina nik ez dakit, bai, zure senari jarraitu, bikotekidea lortuko zu, esaiazu nun. Talentuari ez dugu zain egon behar, hori eraiki egin behar dugu. Mekanografio baldin badukazu, mekanografo sentituko zara eta horretan lan egin nahiko duzu, alegia gaitasun bat baldin badukazu, talentu baldin badukazu, hori martxan jarri nahiko duzu. Gimnasiora joazenak bezala, ez da? Giharrak indartu nahi dituzte eta zergatik juten dira beti elastiko manga motxian. Ez dakit? Berriz galdetuko du, zergatik joaten dira gehienak manga motxian, nahizetan egoan izan, ez dakit. Bueno, hemen... Lanbide heziketan dauden espezializazio guztiak arrizkitzu eta 176. 2019an espezializazio bat sortu zen, espezializazion en freskoetan. Produktu freskuetan espezialista, bai, elikagaiez ari gara, jakina. Duela pare bat egun, ekainaren 16an, Jorge Arevalorekin hitz egin nuen, pertsona bikaina, eta orain dela gutxi aitortza jaso zuten Europako onenak izateagatik, eta lanbide heziketako jardunaldiak egiten direnean, beti aipatzen da Euskadiren kasua eredugarria dela. Adibideak eman nahi ditugu, bokazioak aukeratzeko, 176 daude, begiratu, erreparatu hoiei, banan, eta ez ezer asmatu. Beraz, lanbide heziketako bide bat, eta profesional berria izango zara pare bat urte barru. Eta robotek lanak kenduko digute?
Ez hainbeste hortaz kezkatu. Robot batekin zu baino hobeto moldatzen den batek kenduko dizu behar bada lan hori, eta horrek izan beharko du zure kezka, ze robotek kenduko digute bai, baina horiek nola erabili dakien jendea beharko dugu. Nora guaz? Olatzek animatu nau. Motibatzen zaitu, alatzaitu bat, ere motibatzen. Javi ez da hain espresiba, bai, eskaldunagoa da. Ikasketa eta garapena. Halako batean ikasin beharko dugu, ez? Bizitza osoan zehar ikasten jarraitu beharko dugu, hori entzuten dugu, ez da? Baina zer da hori? Hartu karpetak, hartu folioak eta goazen marraztera. Nik uste baina azkarrago egingo dugu, baina osaiatu egingo gara. Einstein marraztuko dugu, baina laguntzarekin. Eta etxean zaudetenok ere bai, Einstein marraztuko dugu. Zekaitasunez ari garenean, horixe egitera gatoz, horixe praktikatzeak. Analisi kritikoa, zer da hori? Osea, xehetasun batzuk estimatuko nituzke. Venga, hasi, azkar egingo dugu. Sudurra, marraztuko dugu. Gero, begiak. Komplikatua, Ja, marrazki horiek, zuen marrazkiak, bitxi xamarra, bai, oso ondo pikasiarra, eta zuk aurrera begira induzu. Nengonia batek esan zian, lehenbiziko aldia da nire fucking bizitzan marrazki bat egiten duguna. Ze beti, ari gara, esaten, bizitzan zehar ikasten jarraitu behar dugula, baina ez dugu ezer ikasten, ez? Ikasten dugu, ordainduta dagoen hori. Tira, baue gaitasun bat izango da, kompetentzia bat izango da. Gustatu zaite irudi hori. Nola laburbildu duen. Nola ikasi kompetentzia gaitasunak. Adibidez, nerabeekin lan egiteko gai baldin bazara, direktiboekin ere lortuko duzu. Hasteko metodo bat behar duzu, eta gidari bat behar duzu. Etzen egiten nola egin irudia, eta nahiko urduri jarri izarete. Eta ikusi duzunean ilun geldituela pantalla, urduri jarri gara, ez da? Eredua behar dugu, ez? Martinez, hau egin behar duzu, baina gutxi nola, ez da? Bigarrenik, pausuz pausu joan behar dugu, bestela frustrazioa etorriko da. Eta hirugarren izango da, aplikazioa eta balio eskaini. Etengabeko prestakuntza, bizitzan zaharrekoa, bai oso ondo dago, baina pausuz pauso eta etapaz etapa. Eta egin kasu, ikasteak ez du esana ikastaroetara joatea. Ikastaro bat egin duzue, minutu batean, doainik. Eta marrazten ikasi duzue. Nola motibatu ikasten jarraitzeko? Alegia, konfortgunetik atera behar duzu? Ze hori esaten dugunean, badirudi alperrontzi handi batzu zaretela, ez hori esaten baldin badizuet, ez da? Konfortgune hori denerako erabiltzen da egun, arma moduan. Ez zaitez zure konfortgunetik atera, haunditu ezazu, mekanografiaz baldin badakizu, benga, hasi, egunean 15-30 minutu, eta hilabete baten buruan ikasiko zer hori, eta orduan, konfortgune hori zabaldu egin duzu, ez, eroso sentitzen zarelako, baina norbaitek esaten baldin badizu, hau egin behar duzu, atera zure erosotasun gune horretatik, ez, hori ez esan, ze guk hortik egiten dugu lan.
Ni ingenieri informatikoa naizenez, beste herrialde batera joan naiteke, baina gainerakoek behar bat ez dute hori egingo. Nola zabaldu konfort gune hori? Erosotasun gune hori, pausoz pauso. Hori esateko ez da psikologo bat behar, ikusten dugu zenbat kaloria galtzen diren, eskailera horretan gora eginez. Beraz, aukeratu zure helburuak. Izan daitezela merkeak eta sinpleak. Eta horrela, beti lortuko dituzu. Liderrak behar ditugu, gidariak behar ditugu, baina pazientzia dutenak, planifikazio bat egingo dutenak. Nik nire burua kudeatu behar duenez, helburu argiak ezarri behar dizkio nire buruan, eta gero motivazioa garatu beharko dugu. Zer esan zuen Guardiolak, Barcelonako entrenatzaileak, Chelsearen kontra galdu zuenean, Europako kopan, 2000 urtean. Galdu ondoren, Barcelonara joan zen, eta esan zuen. Ziur naiz finalean egongo garela. Iritsi altziren finalera, ez? Ze pasatzen da jokalariei esaten diezunean, edo zure profesionalei, esaten badiezu, hau erraza da, hor motivazio positiboa lortu beharrean negatibo etorriko zaizu, porrota etorriko baita. Eta horrela kudeatu behar da motivazioa. Nire Andreak, hola, zailtasunetan nabilela ikusten nagoenean, edo gaizki pasatzen ari zanean, hitzaldi bat prestatzeko bastakit, kezkatu ikusten nagoenean bideo bat ez datorlako eta bera lotara joaten da, hurbiltzen da, eskua sorbalda gainean jartzen dit esaten dit, ni konfiantza daukazugan. Eta nik galdetuko nizueke. Horrek urduriago jartzen nau, ala lasaitu egiten nau. Ze gertatuko lehitzateke ondo ateratzen ez baldin bada, orduan, denek disgustu hartuko dute, edo. Alegia, gau osua lanean eman behar dezunez, lasai gero ondo ateratzen ez baldin bada, ez da ezer gertatzen, asun behar bada hori izan beharko zenidake. Metodologia garrantzitsua da bizitza profesionalean eta baita personalean ere. Jendea, ona da, kurrikuluna bialtzen du, baina gero zain geratzen da. Lehengunean, jakin nuen mutil batek 2000 kurrikulum bihali zituela korreoz, postaz, eta 1.000 euro gastatu zituen, baino, bera oso pozik zegoen, zoragarria zen berarekin egotea, eta aholkularitza lan egiten duela 20 urte esan zian. Beira, zure iritziak ezagutzeko duela 20 urte ez, 20 urteko mutila zen, ez? 2000 kurrikulum bihali ditut postaz. Eta zen, bera, ze oso ondo, eta zer antzen izan zizun, orain arte bakar bat ere ez. Baina oso pozik zegoen bera, oso ala hitzu eta orduan. Eta zein da ondorioa, gehiago bidali beharko ditu dala? Barra egiten dugu, komedia gune badalako, baina zuri gertatzen bazaizu ez duzu barrerik egingo. Ze hor ikusten dugu, aplikatzen ari dela, teknika desegokia, eta gu gauza bera egiten dugu. Zure lagun hori ez, hain itxura honez daukana, eta beti diskotekara dijoana, eta 20 urte eramatzen hori egiten, ez zuen ezer ikasi lehen urtean? Baina ez ditu gaitasunik, ez ditu laguntzen diotenak, beraz zer egiten du, egiten dakien hori. Zorroztasuna eta humorez esaten dut, baina gogorra da. Ze beti aplikatzen ditugu, akatsetatik ikasten dugu, baina ez, arrakastetatik, horrek markatzen dute bidea. Akatsek, eginarazten dizute, onartzea, bizitza gogorra dela. Ez baduzu informaziorik, erreferentziarik, kontrasterik, hola xe da. Zein da irakaspena?
Ez bilatu asko, bilatu ondo. Gogoratzen duzue hasieran nola, hitzaldi saio honetan esan dudana, lehendabizi helburua. Bilatu zertarako, zein da teknikarik onena. Teknikarik onena aukerak lortzeko da. Alfonso, zein da teknikarik onena? Nik esaten du. Teknika onena aukerak lortzeko da funtzionatzen duena. Eta gelditzen naiz, aholkulari bikain baten antzera. Zeia da, psikologiak zerbaitek balio badu edo aholkularitza zerbait balio du da erantzun bat izatea. Nik eman dezake eta arrakastaren esaldia, baldin banu arrakastaren gakoa, lanbidez aldatuko nuke. Ez da gauza bera programatzailearen barruan enplegu arkitzea edo laborategi kliniko batean. Azkenik, gaitasun sozialak gutxi gertatzen da, bere burua berrasmatzen duen pertsona batek, berrasmatzea pertsonekin egiten duen pertsona bat izatea, konbertziala edo eskulana egiten duena, badibidez Iturgina. Kasu honetan, nik kasu deitzen diet interesgarriena egiteko. Normalian aukerak bilatzen dituzten pertsonak dira. Beraz, pertsonanek esan zuen, nazkatuta nago merkataritza, komertziala izateaz, nazkatuta nago jendearekin egoteaz. Bederki, begiratu genituen lanbide heziketako espezialitateak zeintzuk ziren eta esan zuenik Iturgina izan nahi du ziur zaude. Ze hori da lehen aldia, norbaiteko 30 urtekin, egin zuen ikastaroa 5 hilabetekoa. Eta zergatik pertsona honek nahi zuen hori egin? Pertsona honek nahi zuen egin hemen utziko dut. Pertsona honek egin zuen beste batzuk egin ez zutena. Beste batzuk 5 hilabeteko Iturgintza ikastaro egiten dute eta zer egiten dute, beste ikastaro bat. Eta zai daude ea nork deituko. Eta gero beste ikastaro bat. Zeintzun gizon honek? Bere zerrenda egin zuen den dituzien bere adiskide eta senide eta esan zien. Badakizu Iturgina naizela. Eta gainera etxeetan nago espezializatuta. Eta gero hori da aurkezpena. Etxeetan espezializatuta nago, zatik ez dago egun batean zure etxea eta rebisatzen dizut zure instalazioa doainik, esaten dizut zer egin daiteken, eta bar. Eta gero kafetxo bat hartzen dugu, eta gero kaina bat ardezakegu zer egin zuen. Sistematikoki lagun eta familiari deitu zion, 2 aste besterik behar izan ez zituen lan egiteko, baina ez autonomo gisa. Ze bere harremanetako batek esan zion, bida, enpresa bat ari da Iturginaren bila. Eragin izan zuen insistentzia nola aurkeztu zuen bere burua? Hau da, gauza bada, diferentea da, bilatu edo zer gauza, edo zuk berrasmatzea, zuk diskoteka batera joaten zea, eta zuetako edo zen interesatzen zait. Orduan, ez dituzu asko motibatzen, neskak, eia ba. Interesatzen zait edo zein, hemen gauza bera, interesatzen zait zure etxea, eta horregatik etorri nahi zu ikustea, zein da irakaspena. Ez dakizu zure harremanen eragina eta kariñoa eskatu arte nahi duzuen, eskatzen diezun arte. Baina hori da teknika honena, profila askorentzat eta osagarria gehienentzat. Zein da networkinganen urrezko araua, ni Jaberrekin hitz egiten badut Bilboratorrita, lanbide lan egiten duena, eta nik etorkizun ikusten badut hor, nik ez nioke laguntza eskainiko Javierri ze agobiatuta sentituko litzake. Volantien paselekutik, Javier, bilatu idazu zerbait, etxituta nago, lanbideko zuzendaria da, eta lagundu idazu mesedez. Zigunez kalearen bestaldera joango da. Baina esaten badiot, Javier, zu hemen referente handia zerela Euskal Herrian, ni bere burua berrasmatu nahi duen psikologo bat entzat, ze ahalko emango zenioke. Enplegu askatzen diot modu berean. Baina garrantzitsuena da ez da laguntza bilatzea, baizik eta aholkua. Zuk laguntza eskatzen duzunean horrekako jonatu egiten du. Bai, bera zergatik da garrantzitsua komunitate sozial horiek. Nahiko zenuke giro honetan lan egin? Kaixo esan duzu baietz, nik maite dut. Haze ponentziak akatsua behar badaide pentsatzen. Edo nahi duzu giro honetan lan egin. Irakaspen argia da, naiz eta atsegina ez izan, disimulatu eta soziablea izan.
eta esan genezake, bueno, irain bat, edo madarikazio basar genezake, baina, bueno, produktibitate eta eraginkortasun gaitasunak. Ni Madrilen egon naizen bat urtean eta harremana nuen giza baliabideenetako bulegoekin, eta Almudena Romani galdetu nion ING Espainiakoa zuzendari, aizu Almudena, ze alderdi baloratzen dituzue gehiago zuen lan arloan, eta espero nuen erantzun generiko bat, gehiagi busti gabe, zerbait generikoa, proaktiba izatea, eta ez, esan zidan, baloratzen ditugu, hasten dutena, amaitzen duten profesionalak, ama, nola daun kontua. Eta horrez ikusi edu produktibitatearekin, zenik esaten nion, ekimena garrantzitsua da, baina are garrantzitsuagoa da, aukera izatea. Astea ondo dago, noritzaio gustatzen harreman bat astea, baina mantentzea, eta mantentzea, beraz, produktibitatea hitz egitean, bueno, nik metaforak atera nahi ditut, xehetasunetan sartu baino. Tenemos que aprender a concentrarnos como una lupa. Ikasi behar dugu lupa batekin kontzentratzen. Eta dispertsioa saiestu behar dugu. Hau da, niretzako kontzentratuta dauden pertsona balio badira. Beraz, hortik hasiko nitzake ni kontzentratzeko gaitasunarekin eta ez bero gailu baterantzera. Hau da, karpetak ez zoaz alde batetik besteak, kaixo, zehabil, beti dago oso lanpetuta, baina inork ez daki zer egiten duen. Nadie sabe muy bien a qué se dedica. Inork ez daki zer egiten duen pertsona horrek. Beraz, bueno, oso habilidade sozial handiak ditu, baina oso lupa. Beraz, adibide bat ikusteko mindfulnesseko masteraren 3 euroak aurreztuko dizkizuet, ikas dezagun enfokatzen. Altxa ditzagun besoak, hankak lasaitu, erlajatu, altxa eskuineko eskua jetxi, ezkerrekoa jetxi, hau jakin dezazuen ze esku den zen. Eta orain eskuineko erpurua flexionatuko dugu, irekitzen dugu, izten dugu, flexionatu, ireki. Orain ezkerreko lau atzak flexionatu, ireki, itxi. Bueno, ja jendea ja izerretan nahi da, bale? Eta erpurua, lau atz, irikitzen dugu. Erpurua, lau atz, irikitzen dugu. Erpurua, lau atz, irikitzen dugu. Aldi berean. Irikitzen dugu, aldi berean. Irikitzen dugu. Irikitzen dugu, aldi berean. Irikitzen dugu, aldi berean. Eta orain, aldatu egiten dugu eskua. Aldatu, bueno, eskerrik asko zuen arretagatik. Os voy a hacer una pregunta. Galdera bat egingo dizuet. Inoiz egontzarete adiago zuen eskuei lehenago? Hau da, mugikorren jakinarazpenetan adi egontzarete, beste leku batera begiratu duzu horri deitzen zaio kontzentrazioa. Ez zaten inatera guatzen zertzen kontzentrazioa. Hori da kontzentrazioa, bakarrik gauza bakar batekin dezakezunean aldi berean. Me ha gustado. Gustatu zait. Y por eso es tan importante la experiencia. Eta horregatik da horren garrantzitsua espezializazioa, konektatuta egotea gustatuko litzaidake hau tailer bat izan zedin, eta adibide batzuk eman ezin da bestela konzentraziorik landu. Enfokatu gabe, espezializaziorik gabe. Balioan iztasunak ez du zerikusirik gauza asko jaketari buruz. Eta bukatuko dut. Okupatuta zaudinean etzerak ezkatzen rimak gustatzen zaizkit, eta enfokatzen duzunean minak gutxi, penak gutxi ikusi duzue hori, bueno, nera koza egiten zaie. Eta hemen daude talentuaren 8 gaitasunak. Eta, bueno, laburpen bat bidaliko dizuet, zerbait errefreskatu nahi bat duzue. Ezakit horrela sentitzen zareten, edo horrela. Ni ahalegindu naiz, badakit gaur hobeto zaudela 20 gradu gutxiagorekin, eta orain liburu bikaina irabazteko unea da. Beraz, adi irabazi egingo du eskua altxatzen duenak,
ez altxa denok, eskua. Esaldi bat osatu behar duzu, jakin gabe ja eskua altxatu du. Hau da, zu diskoteka batean jotentzea, ligatzea, eta esaten duzu bai. Kaixo, bai, galdetzen dizute, zeizen duzu, bai, gustatzen zait. Bueno, ere esan nahi dizuet, saiatu naiz ponentzia, metodologia gisa balio dezan, komunikazio metodologia, divertigarri eta praktikoa izan behar du, baina baita ere zorrotz egin behar da. Gauza batzuk oso exigentea direlako. Esaldiak bete dezakenak eskua altxatzen du, baina ez du ezer esaten. Bakarrik, baldin badaki altxatzen du eskua. Onatorri behar duzude, txandaka, ordena. Asmatzen duenak eramango du. Normalean jendeak huts egiten du. Nik ez dut erabaki non eserik, gero hitz egingo dugu erakaspenari buruz. Etor daiteke bat baino gehiago, huts egin dezakezue, banan etorri. Sí, vale. ¿Venimos por aquí? Bai, ederki etorri honea. Bai, etorri hona. Hola ez duzue igo behar agertokera. Bai, motibatzen hauzue pila. Bai, bueno, bi daude hemen. Irakurri, olatz, jende ona. Erakurri hasieratik amaiera arten, eta huts egiten baduzu, galtzen duzu. Urduri zaude, hori dela merkatua. Oso gogorra guztiarekin. Es tener motivos. Muchas gracias por venir. Eskerrik asko etortzeagatik. Txalo bero bat denoi. Eskerrik asko besarkada bat. Y nada, pues el mensaje... Eta hori da nik erarazi nahi nizuen mezua. Eta nik uste dut baliabidei buruz hitz egiten dugunean, bizitza profesionala kudeatu behar dugunean, beti bost gauza simple landu behar ditugu. Behar bada ez oso evidenteak, baina aplikatu behar ditugunak. Eta espero du, bikotekidea aurkituko duzuela, eta aukerak ere bai. Oraindik aurkitu ez badituzue. Eskerrik asko. Esto lo llevo aquí. Bueno, yo me he apuntado muchas cosas, ¿eh? Nik gauza asko apuntatu ditut, baina ez eskatu laguntza aholkoa baizik, bueno. Langile guztiak izan behar duen B plana bazpare, bai, oso prekario bizigarata, bai, horregatik. Beraz, hasiko naiz aholkoak eskatzen mundu guztiari. Inaugurazio ofizialari ekiteko unea, ez dakit bertan sartzeko aukera edo jakimina izan duzuen, baina orain Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuko zuzendari nagusiaren eskutik horixe egingo dugu. Hemos llegado a la inauguración oficial de Merkalan. Les decía que no sé si han tenido... Esaten ari nintzaizuen ez dakit jakimina izan duzuela sartzeko, ze enplegu azoka digitala da. Eta inaugurazio formala ere horrela izango da. Agertoki honetatik azokara, kaixo esaten diogu, Lanbideko zuzendari nagusiari erakusteko nolakoa den, eta zeukera eskaintzen dituen enplegua eskaini eta eskatzen duten jendearentzat. Gloria Mojika nahi duzunean. Arranka Merkalan. Merkalan hasi da Lanbide Heziketako eta prestakuntzako azoka. Hau da, beren enplegua hobetu nahi duten pertsonentzat, enpresentzat, prestakuntza zentroentzat, unibertsitatentzat eta Lanbide Heziketa zentroentzat. 4 pabilioi ditu, 3 gai, prestakuntza enpresak eta informazioa. Estan virtualak ditugu eta horren enpresek bere lan eskaintzak erakusten dituzte eta elkarrizketak egiten dituzte. Hor daude prestakuntza erakundeak ere bere prestakuntza eskaintza erakusten dute eta beren zerbitzuak eskaini ere bai. Gainera, 114 enpresa dituzte, 400 lanpostuak ditu eskainiak 1600 postuetarako. Lanpostuetako eskaintza askotarikoa da industria, ostalaritza, zerbitzua, merkataritza, osasuna, hezkuntza, garraioa.
Ekainaren batetik izena eman izan dute pertsonek eta sarbidea izan dute enplegura. Eta horrela gauzatu ahal izango dituzte hor dauden aukerak. Gonbidatzen zaituztegu azoka virtual honetan parte hartzera edozein gailutik. Ongi etorri azokara. Bueno, gracias, Gloria. Eskerrik asko, Gloria. Eta amaitu aurretik, ikuspegi bat falta zaigu. Gogo eta guztiak bilduko dituena gaur goizeko ikuspegiak. Kontuan hartu ze behar, ze erronka entzun ditugun gaur hemen, baita ere ze esperientzia, lanbideko esperientzia eta beste bitartekari batzuen aldetik, Eusko Jaurlaritza, eragile sozialak, Eusko Jaurlaritzak lehen enplegu legea osatuko du Euskadin 40 urteetan sekula izan den lehenengoa. Hemen jardunaldi honetan, enpresak entzun baditugu, enplegu zerbitzuak, ikasleak, gogo eta falta zaigu. Eta jakin zertan dabilen administrazioa. Euskadik izango duen lehen enplegu legea izango da. Enpleguaren kalitatea arautuko duena eta lan duina berariaz definituko duena. Era berean, lege horrek lehen aldiz arautuko du Espainian enplegu politika aktiboetarako eskubide subjektiboa eta lanbidek prestakuntzarako eta lan orientaziorako laguntza egokiturako eskubidea bermatu beharko du. Para contarnos cómo horretarako Eusko Jaurlaritzak enpleguaren kalitatea arautzeko eta enplegu duina eta lan orientazioa eta jardunaldia amaitzeko Alfonso Gurpegirekin utziko zaituztet Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu saileko sailburu ordea. Bueno, eskerrik asko Eva, eskerrik asko Antonio Alcántara, no está. Bueno, estamos motivados, ¿verdad? Motibatuta gaude, ezta? Eta hori ala izanik, Eusko Jaurlaritzan, bueno, legegintzaldi osoa daramagu erreforma pisuzko batean lanean. Sakoneko erreforma bat egiten ari gara enplegu zerbitzuan, sistema osoan. Legegintzaldiaren hasieran, lehendakari ordeak konpromiso batzuk hartu zituen, horien artean 3 nagusitu ziren. Batetik bermeak egituratzea eta horretarako lege zirriborro bat prestatu genuen, lanbidek 30 urte daramatza lanean, baina eguneratzeko beharra zeukan, batez ere zailegiago izateko, estaldurak zabaltzeko eta hobeto kudeatua izateko. Ze duela 10 urte erabaki genuen sistema horren kudeaketa lanbidetik egingo zela. Eta horrek, zenbait egoera ekarri ditu, lege berri horrekin konpondu nahi ditugunak. Babeserako sistema garantistagoa izan nahi dugu, estaldura zabalago izango dituena, eta arinagoa izango dena jendearentzat eta sistemarentzat, lanbiderentzat kasu honetan. Eta hori izan zen legegintzaldirako lehen konpromisoa, beraz lege proiektu hori jada parlamentura bidalia dago. Beste konpromiso bat hartu genuen, lanbide hobetzea. 10 urte inguru ditu lanbideek, bere ibelbideari dagokionez, azken zerbitzu autonomikoa izan zen, azkena izan bai ginen transferentzia jasotzen, baina azken 10 urteotan asko ikasi dugu, gauza asko oso ondo egin ditugu, beste batzuk nahiko gaizki, eta gure ikuspegitik erreformari aurre egin behar genion, lanbideren erreformari egin zuzen ere,
aurrean ditugun erronkei aurre egin alizateko. Gaur hemen aipatu ditugun hoiei aurre egiteko. Erronka horiek danok ezagutzen genituen, baina egia da pandemiarekin azkartu egin direla. Beraz, lanbide hobetzen proiektore abian dago, handi nahia da, ziurrenik ez da legintzaldi bakarrean osatuko beteko, baina lortu nahi duena dituen konpromisoei aurre egiteko gai izatea. Profesionalekin kontatu nahi duena, lan egin nahi duena, baita ere zerbitzu erabiltzen dutenekin, eta nola ez zerbitzu erabiltzen duten enpresekin ere bai. Gehiago erabiltzea da helburua. Beste konpromiso bat, hirugarrena eta azkena, Ebak aipatu bezala, lege bat artikulatzea. Enpleguaren lehen legea Euskadin, horrek ez du esan nahi lehenago saiakarik egon ez denik, bat baino gehiago izan dira, baina azkenean ez dira lortu, espero dezagun honek bai lortzea. Enpleguaren lege horrekin zer lortu nahi dugu? Aurkezpen publikoa abian dagoen honetan, ibilbide bat egingo du, 9-10 hilabetekoa gobernu barruan, eta gero parlamentura joango da, legebiltzarrera joango da. Eta lortu nahi duguna da, alde batetik enpleguaren sistema ordenatzea. Euskadin ardaz nagusia lanbide da, baina badaude beste baliabide batzuk ere. Udalak, foru aldundiak, erakunde pribatuak, eta bar. Arrazoi ezberdinak direla medio. Esan bezala Euskadi izan zen azken erkidegoa, kompetentzia hori lortzen, eskumen hori lortzen, eta egia da, oso aktiboa dela gure erkidegoa, diputazioak eta hor daudelako, baina dena delakoagatik eragile asko ditu enpleguaren sistemak. Eta eragile horiek guztiak aprobetxatu behar dira, beren lekua izan behar dute sisteman, baina modu ordenatuan lan egin behar dute. Eta ordenatzen lan hori legeak egin beharko du. Guztia kontuan izan da, eragile guztia kontuan hartuta. Lanbide ezinbestekoa da, baina bakarrik ezingo diegu erronkei eta arriskuei aurre egin. Beraz, legearen helburuetako bat izango da, ordenatzen lan hori egitea, enpleguan diharduten guztiak barne hartuz, baina jarduna ordenatuz. Badu beste helburu nagusi bat ere. Enplegu duinaren alde lan egitea, kalitatezkoa. Enpleguaren sistemaren lege bat egiteko aukera genauka, baina azkenean konturatu ginen enpleguak bere horretan ez duela ezer egingo, beste arlo batzuekin elkarrizketan jartzen ez baldin bada. Lan baldintzez ari naiz, eta horiek duinak izan behar dute, denok izan behar baitugu aukera lan duin bat lortzeko. Eta nola egin daiteke hori? Planifikazio tresna ezberdinetara joaz. Eta ingurua landuz, ingurua jorratuz. Lurraldeari begira dagoen lege bat da hau, tokiko ikuspegia garrantzitsua da. Zergatik konturatzen garelako askotan lurraldeari lotuta sortzen dela enplegua. Ekonomiari dagokionez, Euskadiren kasuan enpresa asko txikiak dira edo ertainak. Eta enpresa horiek enplegua sortzen dute, baina babesa behar dute baita ere, eta horietara iristeko lurraldeetatik helduko gara. Eta horregatik antxertatu da alderdi hori, baldintza egokienak sortze aldera, sortzeko helburuarekin. Bestalde, enpleguaren legeak inklusioa kontuan hartzen du.
Lege berri honek inklusioa txertatzen du, kontzeptu hori txertatzen du, ze enplegua ezinbestekoa da inklusio gizarteratze prozesu guztietan. Errenta egokiak behar dira, duin bizial izateko, eta enpleguak hori emateaz gainera sozializatzeko aukera ematen digu, gizarteratzeko aukera. Horregatik gizarteratzeak, inklusioak garrantzia handi hartu du lege berri honetan. Izan ere hor oztopoak eta bideak ezberdinak baitira batzuentzat eta besteentzat. Zailtasunak, oztopoak, esan dudan bezala, distantziak, ezberdinak dira, batzuetan txikiak dira, beste batzuetan handiagoak, eta azkenean jende horrekin guztiarekin lan egin behar dugu baldintzetara egokitzen saiatuz. Eskubideak aitortzen ditu lege honek, ohiko lanarekin zerikusia daukaten alderdi asko txertatu dira lege honetan, baina horre aurrera pauso bat eman da, zuzenbidearekin zerikusia duen zenbait alderditan. Alegia, eskubideetan zentratu gara, eskubide subjektibo bat da hau, eta arreta pertsonalizatua ere bada eskubide bat, lana ingurumenera eta testu ingurura egokitzeko. Laguntza pertsonalerako eskubidea ere hor dago, diagnosirako eskubidea ere bai, jakiteko zeintzu diren landu beharko ditugun eta jorratu beharko ditugun gaitasunak, zeintzuk ikasi beharko digun eta beste kasu batzuetan zeintzuk ahaztu beharko ditugun. Beraz, pertsonalizaziorako eskubidea, diagnostirako eskubidea eta plan pertsonalizatu baterako eskubidea. Plan pertsonalizatu bat sortzeko lanaren inguruan. Etengabeko prestakuntza ere hor dago, jakina. Eskubideak aitortuko ditu beraz legeak eta tresna garatuko ditu sistema guztietarako eta hori informazioa ezinbestekoa izango da. Uste du Javierrek aipatu duela, informazioa sistemetan dago, administrazioan dago eta hori jendearen zerbitzura jarri beharko ditugu. Eskubideak, tresnak, beraz, aipatu ditugu, sare guztirako balioko dutenak, gobernantza, erakunde guztiakin elkarlanean, tokian tokikoak, udaletakoak edo foru aldundietakoak, eragile sozialekin ere lan egingo dugu, lan reformak garrantzia handia dauka, baita elkarrizketa sozialak ere, gure sistema, enplegu sistema eraldatzerakoan, eta gero ezinbesteko zeregina dauka lanbidek. Lanbide ez da soilik enplegu zerbitzua hemen Euskadin, ez da bakarra, baina ezinbestekoa bada eta legeak horretatik proposamen garrantzitsu batzuk ematen ditu. Politika publikoak ebaluatzeari garrantzia handia ematen dio baita ere lege berri honek, denbora asko daramagu hortaz hizketan, eta administrazioan pres gaude lan hori egituratzeko, organo berri bat sortuko du, independente izango dana, eta politika publiko, enplegurako politika publikoak ebalatuko dituenak. Eta berrikuntzari ere balio handia emango dio. Aurki teknika bat izateko gai izan gaitezen. Enplegu sistemarik onenerako bide horretan. Hori da legearen gakoa edo edukia, eskura daukazue, gardentasun sailetik lortu dezakezue, orain ekarpenen
tartea zabalduko da, pres gaude, galderei erantzuteko, eta saiatzeko sistema ahalik eta onena eraikitzen denon artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. ¿Se me escucha? Sí. Solo Minutu bat besterik ez gogorazteko, hementxe bukatuko dugula, baina Merkalanek aurrera egingo duela, jarraituko duela, ez da azkenera arte. Eta denbora egongo dela, harremanak egiteko, elkarrizketak antolatzeko, oso gauza dinamikoa da, zifrak aldatzen di joan, 17 enpresa, 5.000 euren izen emate, 500 gora eskaintza, 1.000 gora lanpostutarako, eta 2.216 formakuntza, prestakuntza saio Merkalan, laster itzuliko da, gutako asko uste baino lehenago, bi ideia laburbildu nahiko nituzke, naiz eta bakoitza gure eramango dugun etxera. 600.000 aukera sortuko dira hemen Euskadi, erretiroen ondorioz, transizioen ondorioz, sozio-sanitarioan, besteak beste talentua beharko dugu, espezializazioa, eskarmentua, eta enpresak hasi dira zailtasunak izaten jende kualifikatua lortzeko. Ikuspegi estrategikoa behar da, lan erreformak, merkatura egokituko direnak, eta disfuntzioak zuzenduko dituztenak, eta hemen gauden guztion konpromiso pertsonala. Javierrek esan du garrantzitsuena ez da helmuga, baizik eta transizioa bera bidea. Besterik ez, espero dut asko ikasi izana, motibatuta aterako zeatela, indartsu, horri irudietan ikusi ditugun horiek bezala Alfonso ekarri dizkigun Alfonso Alkantarak erakusi dizkigun irudietan, probetxuzkoa izango zela espero dugu. Ikusi arte, hurrengora arte. Eskerrik asko.